baso guztiak eta eredua, bereziki eukaliptuaren garrantzia eskualde honetan, nolabait pinuaren tokia hartzeko bidean dagoelako, eta horren inguruan aritzeko baso guztiak eta ereduari buruz eta baita eukaliptoari buruz aritzeko, bi proiektu eta aditu bat ekarri dute gurera. Alde batetik daukagu Aitor Larrañaga, EHUko irakaslea, zehazki landare biologiako eta ekologia departamentuko irakaslea, eta berak osatu du txosten bat azaltzeko, berez zuzenduta dago Eusko Jaurlaritzari, eta gehien bat azaltzeko eukaliptoen ondorioak EAEn. Gero Iñaki Izpuruk hartuko du hitza, bera da Itsasondoko alkatea, eta azalduko digu udalerri horretan daukaten baso guztiak eta eredua. Eta azkenik Iñaki Etxebeste eta Markel Arriola Bengoa biek hartuko dute hitza. Errez kooperatibakoak dira eta bultzatutako proiektua da Tantai basoa, baso kooperatiboa edo, eta eurek ere nolabait ekarriko dute gurera industriaren egoera egun. Eta besterik gabe, hitza emango diogu Aitorri, bere ikerketaren berri eman dezan. Mila esker guztioi. Vale. Arratsaldeon, zure zait? Bai. Titulu esaten duen bezala, nire kasuan eukaliptu landaketen eraginari buruz hitz egingo dut ingurumenean. Eta hasteko guztiok dakigun zerbait, eukaliptua Australiatik dator. Baina landaketa askotan erabiltzen da, munduko eremu askotan erabiltzen ari da, espezie erantatu bezala. Eta hemen ikusten dituzu hektarea kopuruak, eremu handien agertzen dituztenak, espero dugun bezala, India, Brasil eta Txina ditugu, baina Iberiar penintsulan ere izugarrizko estaldura handia hartzen ari den espezie bat da, edo espezie talde bat da. Noski hainbeste zabaltzen ari den espezie izan da, ingurumen eraginari buruzko kezka ere asko zatu da, handitu da, eta eremu ezberdinetan edo puntu ezberdinetan sortu dira txosten eta horrelako gomendio artikuluak, eta horren ilustrazio moduan ere ikusten da hemen ingurumenean daukan eraginari buruzko artikuluak nola joan dira denboran zehar emendatzen. 80. hamarkadan hasi ziren lehenengo lanak Iberiar penintsulan, eta urtero lanen bat edo bi ertetzen ziren, gaur egun dozena bat lan ertetzen dira gai hau zentral bezala hartzen dutena. Kezka Euskal Autonomia Erkidegoan ere zabaldu zen, eta 2018an mozio bat aurrera eraman zen, eta bertan eskatzen zen txosten zientifiko-tekniko bat sortzea eukaliptuak ingurumenean zeukan eraginari buruzkoa. Eta 2019an kontaktuan jarri ziren hemen inguruan dauden ikerketa zentruekin, eta hor bereziki eukaliptuan eraginarekin lan egin duten pertsonekin. Eta lantalde bat sortu genuen Arturo Elosegui eta ni neu, EHUtikan, eta Juan Arizaga eta Carlos Cabido ahantzadikoak. Iniziatiba honen ondoren, bi gauza sortu dira. Batetikan Eusko Jaurlaritzara bidali zen txostena, eta hori web horrian jaisteko moduan dezue. Eta bestetikan Muniben artikulu bat argitaratu zen baita ere, helburu berdinarekin, oso parekoa zen komunikazio bat, eta hau ere eskuragarri dizute debalde jaisteko moduan. Inok beharko balu, eskatu eta pasako zaizue. Lan hontan edo proiektu hontan egin zena zen, batetikan egoera aztertzea, hau da, ikustea eukaliptua Euskal Autonomia Erkidegoan zenbateko estaldura zeukan, eta nola joan zen evoluzionatzen denboran zehar. Eta bestetikan eta bati bat eragina, ingurumenean zeukan eragina aztertzea. Honetarako, printzipio bat edo oinarri bezala hartu genuen artikulu zientifikoak bakarrik erabiltzea, hau da, Web of Science ditzen zaion datu basean zeuden artikulu bakarrik erabiltzen ditugu, eta hor bilduta zeuden ondorio guztiak edo datu guztiak, azkenatean laburtu genituen gure txosten hauetan.
Mugatu egin genuen gure bilaketa edo gure laburpena Iberiar penintsulako lanetara, baina hala ere ehundik gora lan bildu genituen, eta konparaketa batean oinarritzen da pixkat lana. Batetikan eukalitu eta arizti, baso autoktono eta eukalitu arteko konparaketan, baina baita ere biltzen dugu lanean pinudi eta eukalitadi arteko konparaketa. Hori delako gaur egun ikusten ari garen trantzizio arruntena edo. Egoerari buruz zertako esateko, eukalitu landaketeko estaltzen duten azalera goranz dijoa, hori begibistakoa da. Hemen 2006-an 5 aldiz igo da, bere estaldura, Euskal Autonomia Erkidegoan, ez da berria zuentzako, esatea Bizkaian daukagula bati bat, eukalitu asko, baina hemen deigarrian zerbait da azkeneko parat urteetan gora egin duela. Gora egin duela eukalituaren presentziak edo hemendio tasak, bai Bizkaian noski, baina baita Gipuzkoan eta Araban ere. Eukalituaren ustiak eta Euskal Herrian nolakoa da, printzipioz gehiena, egurraren gehiena, paper fabriketarako erabiltzen da. Mosketa turno edo epe motzekoa da, 13 urtean behin mozten da. Barrentik moztu eta berriro hazten uzten zaio, eta ziklo batzun ondoren errotik ateratzen da guztiz, eta landare berriak sartzen dira. Eta gaur egun, espero diteken bezala, lan hauetan, komodidadea edo bilatzen da, eta prozesadorakin ustiatzen dira. Prozesadorak makina hauek dira, printzipioz eukalituak edo zer dela ere atera nahi den zuaitza moztu, azalak kendu, eta bertan zatiak egiten ditu kamioen kargatzeko modukoak. Eta, daukan problema, ingurumen aldetik da, bertaraino, zuaitzeraino iritsi behar duela. Orduan, pista dentsitatea izugarri bendatzen da hau erabiltzen denean. Ikusten ari garena da, gero eta zaila handiago daudela, eukalituz estalita, eta kezkagarria egite zaigun beste kontua da, kanpoko enpresak ari dira lurra erosten. Kantabriako enpresa batzuk eta sartzen ari dira Bizkaian adibidez, lurrak erosten. Txosten honetan, alderdi ezberdin landu genituen, lurzamen dauden guzti hauek, bakoitzetik punto txiki bat aipatuko dut, pixkat ulertzeko zein dan alderdi bakoitza daukan garrantzia edo. Lurzoruan gainean zer eragin daukat eukalituek? Printzipioz eragin nabarmenena mosketak berak, ezta? Orduan, matarraza bidez egiten den mosketa bada, zuaitz guztiak entzen dira, eta hemen, erosio tasak, izugarri handiak izan daitezke. Ez daukago ikerketarik justu hori aztertu duenik Euskal Herrian. Baina bai daukago pinudin kasuan egin dian azterketak eta eukalituen kasuan ere antzeko zerbait espero dugu. Ilustrazio bezala edo, edezok egindako lan batean ikusten da lau partzela mota, baso helduak, baso autoktono helduak, mosketa harina jaso zuten batzuk, pinudi batzuk, mosketa ertaina, ale gehiago atera zian, da mosketa gogorra ale guztiak atera zian. Eta hemen ikusten da, matea horren kopurua, eskorrentia, eta batiba lur galera. Lur galera ikusten dugu, adibidez mosketa harinaren kasuan, urtero milimetro bat lurzoru galtzen dela. Mosketa ertainaren kasuan 3 milimetro lurzoru eta mosketa gogorraren kasuan 7 milimetroko sakonera bat galduko zen urtero. Pinudin kasuan ere antzeko balioak espero ditugu, hori okerrago ez da izango, problema dela, 50 urtean behin moztu beharrean, 12 urtean behin mozten balin bada, inpaktu hori maizago gertatzen dela eta lurzoru gehiago galtzen dela. Bestetikan, entzungo zenuten baita ere, eukalituaren kasuan orbela toksikoa dela, ez? Orbela, bakigu eukalituaren kasuan usain berezikoa dela, usainak, sortzen dituen usain horiek helburua daukate, helburu evolutiboa daukate, printzipioz oianpean alden eta landare gutxiena hazten ustea, batetikan, eta bestetikan herbiborismoa ekiditea, hau da, bere ostotaz elikatzen dian insektu edo animaliak gutxi izatea inguruan, ez? Toksikoa delako, ez dute jaten errekurtso hori. Guztiok esatzen dugu koalaren anekdota hori, anekdota bada. Orduan, landarean ikuspuntutik lan gutxi daude Euskal Herrian, Galizian adibidez badago, epifitoen kai aztertu duen lanen bat, eta hemen agertzen dira konparatuta arizti, pinudi eta eukalitadiak, eta ikusten zute arizti eta pinudietan, ugaritasuna
15-20 tarte horretan kokatzen baldin bada, eukalituen kasuan garbi horrek bera egiten duela. Eragin negatibo garbia daukagu. Belarkaren kasuan berriz, hau da, lurzoruan edo goianpean hasten dian belarkaren kasuan berriz, hemen agertzen da beste lan batean espezie kopurua. Espezie kopurua aristien kasuan 10 espezie agertzea arrunta balin bada, eukalituen kasuan 6 jaisten da. Hor ere, eragin negatibo nabaria. Beste talde bat, anfibioak bereziki sentikorra dian talde bat da, epitelioa, azala oso iragazkorra daukate, eta toksikoa dien sustantziak eta oso erraz sartzen dira gorputz barrura eta eragin kaltegarriak ere sortzen dituzte. Hemen agertzen den lanean, egin ziren konparatu aristi azpian, pinudi azpian eta eukaliptadi azpiko putzuak, eta ikusi zen zenbat anfibio espezie zeuden, eta zeintzen ugaritasuna, zapaburu eta anfibio ugaritasuna putzu horietan. Eta ikusten zute, 4 espezie agertzetikan aristietako putzuetan, 1 edo 2 espezie bakarrik agertzen dira pinudi eta eukaliptadietan, eta ugaritasuna hartzen badu kontutan eragina nabarmenagoa da. 50 individuo metro karratuko agertzetikan, 10 individuo bakarrik agertzera pinudietan, edo 1-2 agertzera eukaliptadietan. Orduan hori izugarrizko kaltea nabari dago. Hegaztien kasuan, zer daukagu, lanak leku diferentetan sortu dira, talde ezberdinek sortu dituzte, bat aipatzearren edo, hau delaeraren lan bat, hemen ikusten da espezie kopurua, hegaztien espezie kopurua aristietan berriro, pinudietan eta eukaliptadietan, eta ikusten da berriro ere lehenago aipatu ditudan patroi horiek, ez? Pinudietara, jetxira apur bat badago, bati bat ordea jetxira handiena eukaliptadiaren kasuan ikusten dago, ez? 5 espezietatik, aristi batean, 1-2 espezie izatera pasatzen gara eukaliptadien kasuan. Hemen, ikerketa honetan aztertu zutena zen zergaitia edo, neurri batean, eta beldarrak aztertu zituzten, beldar kopurua, ar kopurua edo errekurtso kopurua hegazti dientzako. Eta, arrazoiaren parte bat bintzat, hau izan daitekela garbi gelditu zen, beldar kopuruak ere erantzuten zuelako negatiboki landaketen presentziari. Baina gero, ez dugu ahaztu behar, eukaliptuen kasuan baita habitataren izaera ere oso diferentea dela baso autoktonekin konparatzen baldin badugu. Enborzuloak falta dira, zuhaitz zaharrik ez daukagu, egurrila falta da, errekurtso gutxi, espezie azkontzako, intsektuentzako, eta intsektuak bere horretan hegaztientzako errekurtso dira. Orduan, sare trofikoak asko simplifikatzen dira, beraien estruktura azken batean oso simplea delako ere. Bestetik, ibaien gainean nahiko ikerketa egin ditugu, hontan neu ere jardun naiz, eta bizkat arraroa iruditzen da batzutan basoi buruz hitz egiten dugunean ibaiak hartzea ikerketaren zentro bezala, baina hartu behar dira, askotan ulertu behar dira ibaiak gure odola bezala. Azken batean, odola analiziak egiterakoan jakiten duten bezala gorputzeko organoetan ze gertatzen den, ibaien kasuaren antzeko zerbait. Arroan gertatzen diren gauzen isla da azken batean ibaiaren egoera. Orduan gauza asko ikertu daitezke, poluitzaileak edo hor barruan dauden landaketa ezberdinak edo aktibitate ezberdinen efektuak azken batean islatuko dira ibaietan edo sistema hauetan. Eta, lotura hau zergatik batetik garbitu egiten dalako guztia, ura garbitzen durako guztia eta sustantzia guztia sartzen direlako ibaira, baina bestetik horbela delako erreka txiki eta ibai txikien errekurtso nagusia. Errekan eta ibaietan dauzkagun ornogabe hauen jaki nagusia horbela da. Horbelaren kalitate aldaketa bat daukagun momentuan izaki hauetan edo ornogabe hauetan eragingo dugu eta ornogabeetan eragiten baldin badugu arrainetan eragingo dugu zuzenean. Eta bestetik baukagu baso mosketen eragin zuzena. Erosioa dela eta iristen dian sedimentuak edo itzalak entzea edo enborrak ez iristea ubidera, guzti horiek nahiko eragin nabarmena dira. Memorian, ibaien kasuan kontu ezberdinen landu ditugu, hidrologia batetikan, eta hau ere nahiko
jakina den gauza bada, eukaliptoak lehortu egiten duela, lurra, ez? Eta batetikan, espero den kontu bada, izugarri azkarrazten den espezie bat delako. Bai, zenbat eta azkarrago hasi espezie bat, zenbat eta biomasa gehiago pilatu, orduan eta evapotranspirazioa altuagoa behar du, eta orduan eta ur gehiago kontsumituko du. Bai. Eta, alde hortatikan, haude zenbait ikerketa mundu mailan erakuste dutenak eukaliptuek espero den bezala koniferak baino ur gehiago kontsumitzen dutela. Baina badaukagu eukaliptuen kasuan beste kontu bat ere, edo beste truko bat ere, eta da patroiak alda ditzakela. Lehen aipatu ditugun toksiko hauek edo hostoan akumulatzen diren sustantzia hauek biltzen dira horrelako kantz besikula moduko batzuetan, eta kantz hauek askatzen joaten dira lurzorura eta iragazkaitzagoa bihurtzen joaten dira pixkanaka. Iragazkaitzagoa bihurtzen ez nahi du. Lurzorura erortzen diren tanta horiek ez direla infiltratuko gainerrez. Eta malda batean balima gaude, infiltratu beharrean eskorrentiaz joango direla gainazaletik, edo joan daitezkela bintzat. Orduan, alderdi hortatik, esperimentu erraz bat egin daitekena da, hartu lurzorua eremu ezberdinetakoa, tanta horiek depositatu zean gainean, azaleran gainean, eta ikusi zenbat denbora behar dan infiltratzeko. Eta hemen dauzkagu, konparatzen dira pinudiak eta eukaliptuak, eta ikusten zute denbora ezberdinak, lurzorua sartzeko behar izan dute denborak frekuentzia ezberdina euskatela. Baina, ugariena, pinudien kasuan, 5 urrutik gorakoa da. Eukaliptuaren kasuan, 5 urrutik gora behar duten tanten frekuentzia izugarri handia da. Eta konparatzen bali badugu aristi eta eukaliptu arteko diferentzia edo, aristi baten kasuan minutu bat edo behar bali badu tanta batek infiltratzeko, lurzorura sartzeko, eukaliptari baten kasuan egunera gehiago gerturatzen da. Orduan. Alternatiba hori izan da, infiltratu edo gainazaretik joan, zer gertatzen da, eukaliptadietan eskorrentia handiagoa izan da, bertako erreketan eta ibaietan uholdeak azkarrago gertatzen dira eta handiagoa direla. Euri ura lehenago iristen delako. Baina gero, behin euri ura joan denean, infiltratu nola gutxi egin den, lur lehorra dago eta lehorteak gogor eta luzeagoak izaten dira. Eta baserritarrei entzungo zenioten kontu hau bere, iturriak lehortzen ditu. Azken batean, akuiferoetara errekarga ere mantsoagoa delako. Bestetik izan dugun toksizitate hori, hostoaren toksizitate hori, herbiborismoari aurka egiten diona, zuhaitzak hostoa gainean daukanean funtzionatzen du, baina beste sistemetara joaten denean funtzionatzen jarraitzen du. Horbela, lurzorua erortzen denean jarraitzen du, toksiko izaten, eta errekara sartzen denean ere bai. Eta hau aztertzeko, nik neuk egindako tesien garai batean egindako lan batean, krustazeo txiki hauek hartu genituen, laborategira eraman, eta altz, aritz eta eukaliptu hostoak eman genizkien jateko, eta aztertu genuen, hilkortasuna, hazkuntza tasak, proteina, lipidoak, gauza ezberdinak, nola biltzen zituzten, nola azten ziren, ze egoeratan zeuden ikusteko. Eta hemen ikusten da, maitza bat, nahiko ilustratiboa dena, hilkortasun tasa erakusten du. Eta altzaren kasuan eta aritzaren kasuan hilkortasun tasa bat daukagu, eta eukaliptuaren kasuan berriz bikoiztu baino gehiago egiten da. Elikatu egiten dira, edo jan egiten dute eukaliptu hostoa, baino hil lehenago egiten dira. Honen implikazioa garbia da. Hemen dauzkagu mendien egindako lan bat dau, pixkate paraleloan jontzena, eta erreka diferenteak aztertu dira aristi azpian eta eukaliptadi azpian. Eta hemen agertzen dena da biomasa, ornogabeen biomasa. Imaginatu behar dezute, arrainak platerean daukan pixua, jaki pixua. Orduan, biomasa hori, aristitikan eukaliptadira, 154 gutxitzen da, erdira geizten da. Orduan jakia, erdira geizten da. Eta gero, dauzkaguna da, 103 individu gutxiago, eta dibertsitatea ere, mota, zenbat espezia dauzkagun ere, txikiagoa da eukaliptuen azpian. Beste kontu bat eukaliptuekin aipatzen dena zuteena da. Ingurumenean ere eragina dauzka eta aztertu genuen gure zean, txostenean, eta gai oso konplexua da. Egia da, eukaliptua espezie pirofilo bat dela, adaptatuta dago zuteetara, printzipioz gainera pirofiloa izan da nahi du, erabiltzen duela zua bere abantailarako, azken batean zuteek egiteutena da eremua garbitu eta berriro azpitik azkar ertetzeko gaitasuna nola daukan, kompetentzia kentzen du, neurri batean.
Eta egia da baita ere, eukaliptuen kasuan sua edatzeko gaitasuna handia daukala. Badaude beste egur batzuk kalorifikoagoak edo errezago su hartzen dutenak, baina behin su hartzen baldin badu, azala askatzeko daukan tendentziarekin eta zabaltzeko erraztasuna handia dauzkan espezie bada. Eta sute handiak ikuste ditugunak gure ingurunean, gure zonaldean, Galizian eta Portugalen, Iberiar penintsulari buruz ari naiz, noski, askotan izaten dira eukaliptadiak. Baina egia da baita ere hor betikoa, sute bati buruz ari garenean giza faktorea ere ezin degula ahaztu. Eta adibidez Kantabria eta Bizkaian, printzipioz eukaliptadia bietan daukagu, baino sute kopurua askoz handiagoa da Kantabrian. Tendentzia, joera handiagoa dago baso hauei edo landaketa hauei zu emateko. Azken kontua, lantzen duguna gure txosten honetan da beroketa globalaren kontua. Eta modu oso simplean gerturatzen bagara, beroketa globala eta karbonoaren problematika ontara, pentsa dezakegu, CO2 asko xurgatzen duen ez eukaliptuak, beroketa globalarentzako soluzio bat bezala izan daiteke. Baina, planteamendu honek konpartimentu bat ahazten du guztiz, da lurzoruaren konpartimentua. Lurzoruan metatzen da baso batean dagoen karbonoaren erdia iaia. Orduan, lurzoruan gertatzen dian, lehen aipatu ditugun erosio tasa handi horiek eta materia organiko galera horiek, printzipioz, justu, beroketa globalaren aurrean hartu nahi dugun neurrien kontrakoak izango lirateke. Honen inguruan, ez daude ikerketa lokal asko, daudena da zenbait estima, eta estima hauek esaten dutena da, landaketa hauek, eukaliptu bati bat, ez diala alternatiba egokiak beroketa globalari aurre egiteko, justu kontra egoztela. Lan honetan, pixkat guztia laburtze aldera edo taula sortu genuen, ez? 50 piko horritako lan bada, orduan badago informazioa, eta informazio guztia sintetizatzeko edo taula sortu genuen. Orduan, taula honetan daudena da konparaketak, eukaliptua eta baso autoktonoa edo eukaliptua eta landaketak. Eta konparaketa horiek Euskadin edo Iberiar penintsulan. Eta kolorez eta simbolo kopuruz kodifikatu dugu. Batetik, kolorea dauzkatute urdinetik hasi eta gorrira. Urdinaren kasua izango zen, eukaliptuak hobekuntza bat suposatzen du, hobetu egiten du egoera, orduan, izango zen, dibertsitatea altuagoa da, ugaritasuna altuagoa da, espezie gehiago dauzkagu, ez dakit erosioa jaisten du. Guzti izango zen, ingurumenaren alde egiten duela, eta ikusten zuten bezala, urdinik ez dago taula honetan. Berdearen kasuan eukaliptu hobea da, zerbait hobea da, eta agertzen dira, anedota moduan edo bi kasu, horre, bi konparaketa, landaketak baino, koniferen kasuan baino, balio hobeak eman ditu dena. Kolenboloen kasuan bat, eta bestea, aluminioen konzentrazioa. Eta, beste motorean dauzkaguna da, eukaliptuaren kasuan, balio okerragoak eman dituna, horiz, eta balio askoz okerragoak eman dituna, gorriz. Eta ikusten zute hemen, taula honetan bati bat gorria daukagula. Ondorioa garbia da, eragin negatiboak garbia dira. Eragin negatiboak garbia dira, baso autoktonaren aurka konparatzen balin badegu, hori da lehenengo zutabea eta hirugarren zutabea, eta bigarren eta laugarren zutabeak landaketekin konparatzen baditugu ere, okerreranzko bide bat da, eukaliptuak aldatzea, koniferetatik abiatzen bagara. Konparaketa hori garbia da. Eta gero, taula honetan baita ere laburtuta daude, evidentzia hauen indarrak. Orduan, zientzian, badakizue, itxoineko, ez da? Zientzian badakizue lan bakar batek gutxi izan nahi duela eta evidentzia pilatu egiten diela. Orduan, lan batek pistak ematen dizkitzu eta gero ondoren datozenak konfirmatu egiten dute eta ondorio solidoagoa sortzen dira. Orduan, hemen puntu bakarra edo simbolo bakarra daukaten kasuak izango ziren justu hori. Lan bat daukagu horren inguruan eta negatiboa edo positiboa edo dena delako ondoriotara itxi da, baina lan bakarra da. Oraindik joera bat bakarrik ikusten dugu. Bi puntu dauzkagunean joera indartsuagoa da, behar izan da lan bakarra baino leku ezberdinetan errepikatu dana, edo behar bada leku bakarra baino pare bat edo hiru bat lan daude.
Eta 3 puntu dauzkagunean berriz ondorioak sendoa dira. Behin da berriz errepikatu dira da lanak, leku diferentetan, Portugalen, Espainian, lan desberdinak gaude, eta guztiak iritsi dira ondorio berdinetara. Orduan ikusten zute hemen 3 puntutako ondorioak asko daudela. Ondorioak oso solidoa direla. Kaltegarria da eta ez dago dudarik aldertatik. Eta etorkizuna ze espero dugu? Bueno, batetik espero duguna da zenbat eta gehiago landatu, kalteak handiagoak izango direla. Ez da berdina, arro batean hektarea bat eukitzea, edo golpera arro osoa, estaltzea eukaliptuz. Dudik gabe, implikazioak eta eraginak oso diferenteak izango dira. Eta bestetikan, eta momentu honetan importantea da besteko kontzeptua da, denbora aurrera egin ala ere, kalteak akumulatzen joango direla. Orain eukaliptoa landatzen dugun ere mugiek beste lur erabilera bat izan dute, eta erentzian jaso dugu lur kalitate bat eta biodibertsitate bat. Orduan, orain lur hori eta eremu hori aldatzen joaten da nenean, pixkanaka galtzen joango gara. Orduan, hemendik 10 urtera behar bada, dibertsitatean oraindik alderik ez dugu izango. Baina 20 urtera gehiago izango dugu, 30 urtera gehiago, eta pixkanaka akumulatzen joango dan zerbait izango da dudik gabe. Eta, hau, azken kontu bezala, hemen lan bat komentatu nahi nizuen, edo erakutsi nahi nizuen, hemen egiten da zan, pixkate planteatu edo ranking batean jarri, Europan erabiltzen dian espezie ezberdinak edo landatzen dian espezie ezberdinak basoak sortzeko. Mutur batean dauzkagu baso autoktonoak sortzeko interesgarria dian espezie horiek, eta horra gertzen ezkigu urkia, lizarra, altza, pagoa, aritza, eta beste muturrean dauzkagu justu kontrakoa, kontserbazioan ikuspuntutik balio bajoa dukatenak, eta guztiaketan ikuspuntutik balio altua dukatenak. Eta horra gertzen egu eukaliptua bati bat muturrean. Hau pixkate ilustratiboa da baita ere, ikusteko eukaliptuaren kasua nahiko kasu zera dela, nahiko inpaktu bortitza dela ingurumenean. Eta noiz entzungo zenuten, leheno pinua izan dugu edo koniferak izan ditugu, eta lehen ere hori izaten zuten, kalteak handiak zirela, eta orain eukaliptuarekin berdina joaz. Printzipioz, hauen arabera, baso autoktonetatik koniferoetara ikusten dugun salto hori edo kalte hori, beste hainbeste, espero daiteke, koniferoetatik eukaliptuetara ere. Orduan nahiko ilustratiboa da kontu bada. Eta nire partez hori da pixkat laburpen oso laburtua sosten horrena. Wow, Aitor, mil esker laburpen abia da bizian egindako laburpen hori, oso interesgarria, oso mamitsua, datu pilo utzi dizkiguzu, hausnarketerako. Eta orain, Iñaki Izpururen txanda, izango dugu, bera esan bezala itsasondoko alkatea dugu, eta bertako baso guztiak eta eredu berria, aipatuko digu, berria edo, abiatu duzuena behintzat, eta, zuri utziko izute hitza, teknikoki posible denean, uste dut badela. Teknikoki hitz egiteko, inongo arazorik ez. Beste kontu da hori, txuleta hor daukat eta hori jarraitzen saiatuko nahi, bestela gauzak aleine ez galtzeko. Orduan, alkate izateek eta herri txiki batekok, gauza txarrak ere baditu noski, baina gauza bat behintzat ona badu eta da nolabait komunidade baten edo talde baten izenean gauzak egiteko modua ematen duela. Eta gure herrian ni sartu aurretik, orain dela dozena bat urte edo, herriak edo herriko talde, jendetsu batek erabaki zuen, hori, herria etzela bukatzen, gero ikusiko dugun bezala, herriko kaleetan, baizik mendia ere herria zela eta mendia ere babestu edo kudeatu edo nolabait gure ganatu behar genuela. Horregaitik pixkat landalurren beharra, hau da, bat da, hirilurra deitzen duguna eta hori hirigintza egiten dutenak eta arkitektuak eta oso garbi daukate, beste batzuk ez dauko bain garbi, baina tira, eta orduan desberdintzen dituzte horiek. Eta landalurren beharra, aizkeneko COVID pandemia honekin edo garbi ikusi da, fijatzen da zerate gure mendietan,
gurean behintzat eta ingurukoetan nik ezagutzen ditutenetan sekulatzen hainbeste jende ibili. Jendea ibili da herriko mendietan eta leku asko ezagutzen ez zituenak. Bai? Bueno, azteko, nik uste hori ez, horren filosofia zein da, zer dagoenen atzetik, eta horregaitik ez dugu ahaztu behar nun gauden. Gure eguneroko jokaeran ematen du hori, mugagabeko leku batean gaudela, eta azkenean horrelako irudiak erakusten digutena, da munduak mugak dituela. Batek esaten bezala hori, hazkuntza jasangarria edo eramangarria edo iraunkorra hitz egiten edo entzuten zuenean eguzkiko krema erosten zuela, eguzki joko zuelako. Bueno, azkeneko aldi hontan klima aldaketa eta klimari buruz asko hitz egiten da, baina badaude beste gai batzuk hori bezain garrantzitsuak hori dienak. Eta da hori ikusi duguna, ezkeren mundu mugatu batean bizigea eta gero eta gehiago. Hau ez da ez Araba eta ez Bilbo ere, baina bueno, mundu hontako irudiak dira, pixkat esagerazioa da, muturreko kontuak, baina hor bizigera eta horren ondorioa da beste hau. Eta hemen azaltzen dena da nolabait zer nola eragiten ari geran gure biosfera deitzen dugunean, gure munduko bizitza eta gure bizitza beste guztien artean eusten duen biodibertsitatea dagoen modan, ze eragina izan dugun, batez ere, azkeneko 100 urteetan, eta ikusten duzue, hor ezkerrea gorria dagoena da, eraldatu edo izorratu izebatean esateko duguna, eta eskubialdean gelditzen zaiguna, eta ikusi lurraren azaleraren erdia baino gehiago, ia 70% eraldatu dugu gizakiok, mundu guztia eraldatzen ari gera. Orduan, garbi esan daiteke eta hori antropozenoa bezalako hitzak erabiltzen dira, baina 6. iraungitze masiboaren erdi-erdian gaudela, ikusi bestela horko datuak, bai animali eta landare espezie desberdinen artean, zenbat galtzen ari geran eta hori gainera atzera egiteko partez, gero eta handiagoa eta gero eta larriagoa da. Eta hori da pixkat, orokorrean, mundu mailan dagoena, eta guaingoa zen gure elkargora jaistea, guk munduan gutxi eragin dezakegu, baina gure lurraldean behintzat eragin dezakegu, eta alduguna egiteko modua izango dugu. Udalek, ikusi dugun bezala, bi tresna edo bi aukera dauzkate basogintzan, basogintza da gaurko gaia, basogintzan eragiteko edo lurren erabileran eragiteko. Batetik jabetza da. Hau da, jabeak, gero hitz egingo du jabetzatz, baina jabeak badu, bere nolabaiteko ahalmen batzuk baditu, bere lurran erabakitzeko zer egin edo zer ez egin. Eta lehendabiziko gauza, elkarguan edo erkidegoan ikusten duguna da, hegoaldean eta iparraldean, hau da, Atlantiar, iparraldeko Atlantiar arranetan, eta Mediterraneo alde horretan, hau da, Araba eta Bizkaia eta Gipuzkoa, gutxi gora bera esateko, desberdintasun handia ikusten da. Mendiak edo lurra publikoa da gehien bat, edo asko zati handi batean, Araban edo hegoaldeko erdian, eta iparraldeko erdian alderantziz. Ikusten duzue dena ia zuri dagoela, hau da, hauek bakarri dira herri onurako mendiak deklaratu daudenak, ez da benetan ez da horrelakoa, baina tira, idea bat ematen digu. Eta horrekin batera dator lurraren erabilera, zertarako erabiltzen den lurzoru hori, eta horrengo hontan, honekin alderatuz ikusten dugu zer erabilera ematen den hegoaldean eta iparraldean. Eta ikusten duzue koloreak, eta hortarako jarrita daude, noski koloreak oso desberdina daudela. Berdez basoak ditugu, gorriz landaketak. Ez bakarrik eukaliptua, pinuak batez ere, eta hori egurra ekoizteko landaketak. Orduan,
eta iaia bat dator, lurraren jabetzakin. Dirudienez, edo hori ondori ostatzen da, nolabait jabetza publikoak izateak hobeto babestu ditu, naiz eta bere arazoak eta bere gauza txarrak ere, edo gabeziak azaldu, lur publikoetan askoz gehiago mantendu da basoa, eta lur pribatuetan ematen du landaketak direla, eta ikusten duzue azkenean lurzoruaren erdia baino gehiago hartzen dutela. Ez dugu ahaztu behar, hemen utzi ezkero ere, pake-paken edozein lekutan utzi ezkero ere, zuhaitzak berez ematen direla. Hori gutxi balitz, azkeneko zerbait esateatik, 50 urteetan, milioika zuhaitz landatu dira, egurra ekoizteko. Eta hori da, pixkate, gaur egun dagoen egoera. Baina hori esan da, eta aprobetxatu dut, lagun batek, Martxela Izpuruak, guain dela gutxi, berria atera zuen nola baiteko iritzi artikulu bat, eta nik uste gainera arrazoi zuela eta horregaitik jartzen duen hemen, zein dira landalurren jabeen eskubideak. Ematen du jabe izateak edozein gauzatarako eskubidea ematen duela. Eta nire ustez, eta gure ustez ez da horrela. Ez da horrela eta gutxi gorik ere. Orduan, horregatik esan da, jabe bate pentsatzen du berak nahi duena egin dezakela bertan. Nork esan behar dio zer egin berea den lur hartan, nerea baldin bada lurra. Claro, hori pentsatzen badugu, hemen gauden lekuan, inori etzaio okurritzen etxe bat baimenik gabe eraikitzea edo beste zerbait edozein lan udalaren baimenik gabe egitea. Hori ala da, landalurretan bai. Orduan, lurraren jabetza ez da inorena. Lurrak ez du jaberik, eta norbait izatekotan gizartearena da. Mendia, eta hori guri ere gertatzen zaigu, mendia gora igotzen geanean, pentsatzen dugu, ura dena libre dela eta harrek ez duela jaberik. Gurean danak due bere jabea, naiz eta publikoa izan, baina hori ematen du ez, beste askatasun bat dagoela goiko mendietan, eta ez beko landalurretan ere, hau da, zuhaitzak edo landatu dauden lekuetan, eta belardietan, eta bar. Orduan, eskritura publikoan, lur jabetza jasota duenak, lur horren erabiltzaile hutsa da, lur horren erabiltzaile, jabeak denok gera. Orduan, eta erabiltzaile den neurrian, ezin du edo zer gauza egin lurrekin edo lurretan, ezin du lur hori ondatu. Debekatuta egon beharko litzeke, lur hori ondatzea, lehen ikusi duzue eukaliptuekin gertatzen dela, lur ondaketa gertatzen dena, orduan, lurzorua ondare publikoa da, orduan, ondare publiko hori da babestu behar dena, horregatik, ezin du, naizta jabea izan, da eskritura berea dela esan, ezin du lur hori ondatu, bai? Eta gero, hurrengo idea da hori administrazio publikoak gizartearen ordezkari gisa, hau da, gizartea ordezkatzen dugu, bermatu behar du lurraren erabilera egokia. Hurrengo belaunaldietara ondo ailega dadin. Eta hortara doaz, hemen ere, ditugun legeak, gero ikusiko du, gure herrian ere eragina handia dute, eta batez ere lurraldea antolatzeko legeak. Hemen lege propioa dugu, baita ere dugu, lurraldea antolatzeko gidalerroak ere baditugu, elkide osoa hartzen dutenak, eta gero eskualdeka ere zatikako plana ditu. Orduan, administrazioa begira, administrazioa egin beharrak zein dira, administrazioak orokorrean udala ordezkatzen dut, baina, udalen gainetik daude gure kasuan diputazioak, Eusko Jaurlaritza, Europako estadua eta bar. Orduan, administrazioak ondo egingo luke matarrasak debekatzea maldan dauden lurretan. Berez, malda batzutatik gora eta ordenazio planak eta antolaketa planak egiten direnean, malda batetik gora debekatu egiten dira leku askotan. Gurean leku batzuetan bai, babestuta dauden lekuetan, beste batzuetan ez. Igadura sortzen delako eta lurra galtzen. Hau da, lurra galera ekidin behar du, ezin du lurra galtzen utzi,
administrazioak, denon ordezkari delako. Administrazioa debekua jarditzake eukaliptuak landatzeko. Lurraren ondamena dakarrelako edo errekak ondatzen dituelako. Orain arte, ikusi dugu, ondamendi hori badakar, administrazioak debekatu dezake, bai? Administrazioa debekatu dezake, halako maldatik gorako lurrak goldatzea adibidez. Edo, higadura sortzen delako, lur mugimenduak malda batzuetan eta debekatuta daude. Hemen, zorionez edo zoritxarrez, Araban hegoaldera juten bagera baditu leku lauak, baina Bizkaian eta batez ere Gipuzkoan, futbol zelai bat egiteko zailtasuna daude gaur egun. Ez dago leku laurik dena aldapa da, bai? Bestalde, noski, administrazioak muga jarditzake, pestiziden erabileraz edo minda zabaltzeaz. Eta hori da, hemen ditugun gauza arazoetako batzuk baita ere. Eta orduan, administrazio lur bakoitzari erabilera baimenduen zerrenda ezarri beharko lioke. Hau da, eta hori, teorian egiten da, praktikan gutxiago, teorian hori araututa dago, praktikan oraindik landalurretan, hau da, urbanizazioak diren lurretan, ez da praktikara eramaten teorian onartuta dagoena, orain arte. Bale? Eta basoetaz, ari garen ezkero, zer ematen digu, zer onura publikoa du baso batek, irudi hauek oso politiak dira hori adierazteko, hau da, basoetaz ari garenean, ez gera bakarrikari, baita ere, izan diteke, egurra ekoizteko sistema batetaz, baizik beste gauza asko emango dizkigute. Eta hori esan da gainera, eta guain ikusi duguna, administrazioek bere ardura duela, nola bait, oreka hori aurkitzen saiatu beharko da, hau da, interes pribatuak oso legitimoak dira, interes pribatuak dira, inork ez ditu duda jartzen, baina interes publikoak ere hor daude, eta interes publikoa interes pribatuen gainetik egon beharko luke. Ez da beti gertatzen, ikusten dugun bezala, baina hala beharko litzeke. Eta basuen kasuan ikusten duzu, ez da bakarrik, egurra ematea, baizik arnasten dugun airea, edo errekatako uraren gardentasuna, edo edaten dugun ura, hortik dator, eta basoak eragina dute hortan. Egurrez aparte beste gauza asko ematen dizkigute, guain gaztainakin enpeinatu gera itsasondon, eta gaztainak adibidez frutuak ematen dizkigute, biodibertsitatea mantentzen dute, esan dugu biodibertsitate galera izugarri erdian gaude. Hainbeste gauza basoetatik eta debalde ateratzen ditugunak. Orduan, hori da nolabait administrazioen egin beharra. Nolabait, bere administraduei, gure kasuen herritarrei, onura horiek ematen edo banatzen saiatu. Orduan, hori da, eta hemen pinua dira, gero kalipituak izango dira, baina aukeratu behar da. Hau da, eredu bat, orain arte izan duguna, eta hori izan duguna, interes pribatu behintzat, batzuentzat, egokia izan da eta eman du bere etekina, naiz eta beti laguntza publikoekin izan, eta beste muturrean hori basoa du. Eta basoak horrelakoak dira, hori gure artean galdu da, baina hain dela 200 urte horrelako basoak, edo 300 urte, genituen bat edo beste. Eta bat edo beste aukeratu behar du, ezin deguna da dena nahi izan. Batez ere lurra gutxi dugun lekuetan. Lur asko dagoen lekuetan ez dakit, Errusia batean, edo Noruega eta horri iparraldean, edo gertua junda Sorian pentsatzen dugunean, edo Guadalajaran, noski esan du, edo Nafarroan bertan lur asko dago, jende gutxi, hemen jende asko gera, eta lur gutxi daukagu. Pentsatu, erkidegoan lurra banatzen hasiko gineke jende guztien artean. Erabaki dugu revoluzioa egitea eta lur guztia banatzea jende guztien artean. Bakoitzari azalera bat emanez. Pentsatu, hektarea bakoitzean, sartu beharko ginekela 3 edo 4 persona. Bakoitzean, ona, txarra, mendia, arkaitza, ura. Lurra, lurzorua, gero eta
etorkizunean gero eta beharrezkoa izango den ondare bat da. Eta hori ere kontuan hartu beharreko gauza dugu. Bueno, eta itsasondura jatxiz, itsasondura ere beste herri guztietan bezala. Hirigune bat badu, txikia izanagatik, 700 lagun gea, baina ikusten duzu autobidea, trenbidea, errepidea, ibaia, ordanak, eta herria horren inguruan, hirigunea horren inguruan. Bai, orduan, arauak egiten dienean, irigintzeko araudia eta ikusten duzu argazkia, atzala hori da, ez dago besterik. Baina, bueno, esaten duguna, nire aurrekoak beste zerbait ere ikusten hasi zian, eta hori behetik begiratzeko partez, goitik begiratzen badugu, guk mendi bat itsasondon mendi altuena 800 metro ditu, Murumendi izenekua, Murumenditik argazki hau ateratzen da, eta hemen ikusten duzue, mendian, bueno, beste leku batzuetan gertatzen dena. Hemen eukaliptorik ez da sekula izan, ez da orain arte izan, da eskaerarik ere ez dago, gu Bazpare debekatu egin dugu, baina, bueno, aurreratuz Bazpare, baina ikusten duzu baita ere deliti dagoela, horre jabetza oso zatikatua dago, ikusiko du bezala, eta bakoitza egin du alduena. Baita ere esan behar da argazkia orain dela 60 urte ez zeukala zer ikusirik. Ikusten ditugun landaketa edo baso landaketak batez ere, hor alertzeak eta pinuak eta ikusten ditugun horiek, orain dela 60 urte, 60 urte ere, hori landatu egiten zian. Patata egiten zen, patata zuruak eta grisoroak ziren. Nekazaritza, ez dauka zer ikusirik, orain dela 60 urtekoekin, eta lehen soroak edo landalurrak zirenak, hori, berez, zuhaitz landaketak bihurtu ziren. Orduan, lehen esan duguna, antolaketa badago, egon badago, eta hemen duzue gure herriaren, udalerriaren muga, hori ikusten duzue, ia goiko puntan dago Murumendi lehen ikusi duguna, eta begira, eta hau ez da herriko araua, baizik herrin gainetik dagoen araudia. Batetik dugu bat ikusten duzuen horrekin, hori da Murumendiko interesgunea, horrela dago, lurraldeko antolamentuko gidalerro horietan horrela markatuta daukagu muga horiekin, eta gero 2 eta 3 ikusten duzu batetik ekosistema hobetzeko eremuak bezala izendatuta dago, eta 3. nahia gu Goierriko eskualdean gaude, Goierrik bere lurraldeko zatikako plana du, hemen Arabako iparraldeko arau hauek izango duten bezala, eta horiek ere markatzen digu beste kategoria bat, eta esaten digu, konserbatu behar diren baso eremuak. Hori herritik ezer egiten hasi aurretik. Orduan, pentsatu babestutako lursailak itsasondoko udalerrian direla 164. Osea, erdia baino gehiagoia babestu beharren gaude, nahi edo ez. Ze gertatzen da? Hori paperean oso ondo dago, baina praktikara ez da gehien bat, leku askotan ez da eramaten. Gu saiatu gera, edo saiatzen ari gera, hori praktikara eramaten. Ez da hori bakarrik, gero entzuko zenuten, korridore ekologikoak, korridore ekologikoak, oso ondo, eta hemen Aralartik eta beste leku batzutatik dauden datozen korridore ekologikoak, hor goien azaltzen dien Murumendin, hor elkartzen dira, eta itsasondoko udalerriaren muga ikusten dituzue, alderik alde, korridore ekologiko horre pasatzen digu, orduan, ez dugu aukera hundirik ematen beste zer egiteko, beste aukerarik ez badago, oazen horrera, ez dugu gaizki hartu, ondo hartu dugu, eta aurrera egiten saiatzen gera. Orduan, lehen esan duguna, batetik lurralde antolaketa dugu, orain ari gera hori moldatzen, nolabait herriko arauak, oain apua deitzen dena, edo plangintza orokorra aldatzeko, landalurretan, urbanizazineko lekuetan, eta bestetik ari gera nolabait lehen aipatu du jabetza hori gure ganatzen. Udalen egoerak oso desberdinak dira, Araban batez ere ikusi dugu, oraindik mendi publikoak asko dira, Gipuzkoan gutxiago, guk adibidez itsasondon orain arte mendi publikorik herri onurako mendirik ez genuen, badaude, Ataun bat, edo Oiartzun bat, edo Oñati bat, edo
herrimendi ohandik handik dazkatenak, baina orokorrean oso gutxi, eta itsasondorea hori gertatzen zaigun. Orduan, bigarren nolabait tresna daukana udalak bere kudeaketa egiteko da lurrak bere ganatu. Lur hauek, lurzoru hauek, eta han dokumentatuta dugu, 19. mendean eta 20. mendean hasieran saldu zituen udalak gehienak. Zergatik, hori, orduan beharra, diru beharra izango zuelako. Garai hartan, hori, udalak ez zuten finantzatzeko aukera izugarririk pentsatzen dut izango. Bestetik, lurra erabilera askoz intensiboa zen, esan duguna, landalurrak ziren, landatu egiten ziren gehien bat. Orduan saltzen joan zen eta orain dela 10 urte, 30 hektareara etzen iristen udalak zituen lurrak. Orduan, batetik zaintzailetza edo kustodia bidez eta bestetik lurrak erosiz urtero pixkanan, hemen ikusten duzue, urdinez dauden horiek ja udalaren jabetzako lurrak dira. Eta hor ari gera, nolabait beste motako kudeaketa bat egin nahian. Urtero deialdi bat egiten dugu, jarraitzen dugu erosten, urtero jartzen ditugu 15.000 euro udalaren zeatan, partida, aurrekontuetan, partida jartzen dugu horretarako, eta pixkanan erosten guaz. Eusko Jaurlaritzak ere laguntzak izan ditugu, terrenoak erosteko noizbait, eta gero ikusiko dugun bezala kudeaketan urtero laguntza eskatzen dugu eta ematen digute nolabait horko basoetan ari geran lanak egiteko. Orduan orain gaur egun 100 zerbait gehiago hektarea kudeatzen ditugu denetik, asko basoak edo baso bidean dijoazten lurrak dira, beste batzuk koniferoez estalita zeudenak eta konifero horiek usten diogu aurreko jabeari ustiatzen eta bertako basoa berreskuratzen goaz. Landaketak eginez, landaketak esan duguna, konifero daudilekuan konifero kendu eta batez ere, altura gutxiko lekutan ari gera, eta aritza izaten da espezie nagusia, eta aritzez aparte, enpeño txiki bat jartzen ari gera gaztaino onduetan. Oraindik gaztainadiak baditu herrian, baina gaztainak daude zaharkituta, eta puja berriak ematen dituzte, bizirik mantentzen dira, baina orain, ikusi dugu bezala, saiakera bat egiten ari gera, ontxo batzuen bidez, nolabait, txankroa eta tintaren aurkako, ikusiko dugu, proba batzuk egiten behintzat, bai? Beste alde batetik, eta aipatu dut, Eusko Jaurlaritzaren laguntzekin, interes europarreko habitatak dira, edo eskualdeko intereseko habitatak dira basoietako asko, ikusten duzu hemen horietako batzuk, kartografia egiten da, eta pixkanan ari gera. Lehen ez dut esan, aizkenean, lur eskaintzak handiagoa ditugu, hemen ikusi duzue, aizkenean, sailak oso txikiak dira normalean, badaude batzuk, jabe batzuk, 40 hektarea haine dauzkatenak, eta horrelakoak hori asko da. Baina orokorrean, generalean txikiago izaten dira. Eta orduan oso zatikatua dago jabetza. Eta orduan ikusten duzu, leku batzutan mantendu da, ez dutelako normalean egin ez dutelako, eta gero herritik urrun hor goiko partean ikusten dituzuen horiek batez ere ikatza, egurri ikatza egiteko erabiltzen zirelako eta hor pagadiak mantendu izan du dira. Beste gauza batzuen artean hori gaztainonduena hasi naizena azaltzen, kartografia eginda dugu, arrasateko konpaini horiekin da, beste gauza batzuen artean, gaztainadien eta gaztainonduen kartografia egin dugu, pixka bat ikusteko nun eta nola ikusten duzu oraindik ere gaztainondoak dira hauek, eta gaztainondo desiente gelditzen direla mendi horietan. Eta gure apustua batez ere izan da, noski, nolabait, herritarrekin batea gauzak egitea. Eta herritarrekin batea gauzak egiteko aitzakia behar dira. Ez da harritzeko aitzakiak behar dira. Eta ezkenean, biodibertsitatean hitz egitea ondo dago, eta jendeak gutxi edo gehiago ulertzen du.
baina gertuako gauzak ere onak izaten dira. Orduan alde batetik egin dugu PR bat edo ibilbide txiki bat markatu eta eskualde mailan eta zabaldu eta hori. Gero auzo bat ere badugu, Basarri arteko auzo bat, han garaibateko eskola txikiak zeuden, han aterpe bat eta egin dugu, eta ireki dugu, hain COVID iritsi zaigu eta hor dago geldirik, baina berriro ere martxan jartzeko asmoa dago, denantzako irekia. Eta gero bestetik, nolabaiteko iniziatiba bat izan da, erreserba deitzen diote, aigera Ultzamako perretxikoen, ontxuen kotuekin lanean, eta baita ere parte hartzen dute EHUko Isabelek, eta aritu da horko bere ikasleetako bat, karrera bukaerako lana egiten, eta gero baita ere Gipuzkoan dago, hemen dagoen bezala, Bizkaian dagoen bezala, Gipuzkoa Fraisoro deitzen da, horre guarda eta horrelako lanbide eskola, nekazaritzako edo eskola bat dago, eta horko praktikak ere hemen egiten dituzte. Orduan, erreserba mikologikoa, erreserba zerbait izateagatik, esan nahi dut, ez da galerazten inoi, ez da galerazten perretxikoa biltzea jutea, baina bai, egin nahi duguna da, perretxiko horiek, nola bai jarraipen bat egin. Basoak lortzen ari gera, jendea perretxikoa biltzeko aukera izan dezan. Esan duguna, Altzamakoekin ari gera partzela batzu jarri ditugu, jarraipenak egiteko, urtero jarraipenak egiten dira, zenbat ontxo perretxiku ateratzen dian, eta gero tratamendu batzuk baita ere egin, argia pasatzeko arbola batzuk, pagadietan batez ere arbola batzuk kendu, argiunea sortu, eta jarraipen bat egin, ekoizpena ontxuetan nolakoa den. Egia da, leku ona dela ontxuak eta zehatzeko, baina leku txikiak dira. Oain basoa 250 hektare inguru izango da. Baina, Gipuzkoarako eta han behintzat, ez dakit hemen, baina han behintzat afizio handia dago, pertxikueta eta hori, eta herrian hori izateko aukera gauze ederra da, eta jende asko mugitzen du. Eta gero bestetik hasi gera baita ere pertxikuekin, baina inokulazioak egiten. Eta aurten hasi gera, iaz hasi ginen horrekin, batetik bertako espezieekin, hildako egurrean pleurotusekin, pleurotus bi espezieekin, eta gero aurten hasi gera baita ere beste espezie batzukin, horien artean boilurrak, trufak. Boilurrak, ez da, trufa edo boilurrak, trufa espezie asko daude, eta hemen bertan bi behintzat ematen dira, eta bi horiekin ari gera inokulazioak egiten. Ikusi behar, hemendik urte batzutara ikusi dugu zer gertatzen den, baina aristi batean eta hortan ari ginela gainera, horietako boilur trufa horiek aurkitu ditugu, trufa zuriak dira, ez dira trufa beltza, trufia zuria dira, baina kasu hortarako antzeko zerbait da, ez? Esan nahi da, beste gauza batzuk ere badaudela basuetan, ez dala bakarrik egurra ateratzea edo esateratzea, baizik, gurean behintzat, eta Gipuzkoa Bizkaian eta Araban ere, Nafarroan zer esanik ez, ontxuak joku handia eman dezaketela. Beste alde, esan duguna, gaztainendoekin ere gauza bera egiten ari gera, baina gaixotasunak, osasun mailan, eta gero baita ere, ari gera onto zuriarekin. Onto zuriarekin, berdin, bai aritzetan, bai gaztainendoetan, eta bai pago batzuetan, inokulazioak egiten, ikusi dugu, ze emaitzak ematen dituzten, baina, orain arte probatu diren lekuetan emaitza onak ematen ari dira. Lehen ere ekoizpen bat genuen eta hori handitzeko modua baldin badugu ikusiko dugu. Probak egiten jarraitzen dugu, bai? Eta hori da pixkat ari gerena, eta horrek, ez danak, baina herritarren aldetik, holako gauzak, gustoko gauzak izaten dira. Eta izkenean, helburu horrekin lortzen dugu bestea nahi genuena baita ere basuena.
Horrekin batera, gauza desberdinak egiten dira, eta adibidez eskolako, ez dakitzen baduzkagu, 70 bat ikasle eskolan, bere gaia bezala basoa hartzen dute, eta basoaren jarraipena, eta basoaren jarraipenen artean, animalien espezie desberdinak, edo talde desberdinak jarraipena egiten ari gera, horien artean saguzarrak, eta saguzarrak dira basoetan, talde osagai importantea, eta gurean ere, ez da bakarrik basoetan, baina, gure kasuan basoetan, bai, babeslekua jarriz, gauza oso, kuriosuak eta politiak ateratzen dira. Eta aldi berean, nolabait, biodibertsitatearen jarraipena egiten ari gera, bai ontsuekin, bai, hemen izuten zebela, saguzarrekin, hegaztiekin, beste gauzeekin. Eta bukatzeko, eta hori, baita ere HUko kopiatuz, Iñaki Antiguedai kopiatuz, nolabait hasierako bueltara emanez, zer, bihar goizean zer egin, zer da, zer nahi dugu basoekin. Orduan, gauza zehatzak eta gure, eta hemen balimanago, eta hori da pixka bat, gurea, lehen EHU hasidan bezala, udalak ere hasi behar dugu zabaltzen idea horiek, zer nahi dugu gure lurraldearekin, zer nahi dugu gure basoekin. Iñaki Antiguedai, noski, hori hidrogeologoa da, eta ura hartzen du ardatz, baina aizkenen ideak berdinak dira. Lur jabetza publikoa handitu, ez dagoen lekuetan, lehentasuna ur hartunen inguruko lurren jabetza orain arte ez dut esan, baina aizkenean ura, eta erabiltzen dugun ura da baita ere etorkizunen klabeetako bat, etorkizunen beharretako klabe bat izango dena, eta egia esan behar bada, ur hartuneak edo gure lurraldean banatuta ditugun urtegiak eta ez gera bat ere zaintzen ari orain arte. Eta hori lehentxo eroso damutuko zaigu aldatzen ez badugu. Landaretza inguru horietan egokitu, plantaziorik ez, basotzean setatu ez, hau da, ez da dena basotu beharrik ere, bera nahikoa basotzen da baita ere, hemen eozien lurrutzi ezkero basoa berez, bator, eta eukaliptua sartzea, debekatzea lortu behar da, han hemen ari dire mozio bidea ematen, hori da bereak esaten zuena, eta nire horrekin adoz nago, eta haratago beste baso politika bat erreibindikatu behar da. Oda, zuhaitz egokiak, leku egokian eta egoki kudeatuta, hori da pixkat gure lema. Zuhaitz egokiak, leku egokian eta egoki kudeatuta. Horregaitik, denbora perspektibaz begiratu behar da, lur ezin dugu epe motzera bakarrik bidali, epe hartainera eta luzera begiratu behar dugu, baso ekonomiaren bestelako estrategiak ikusi dugun bezala landu behar ditugu, jorratu behar ditugu, eta egokitze eraldatzailearen bidean, hau da egokitu behar dugu, ezin dugu horrela jarraitu gure lurraldea gutxi batzuen interesen nolabait hipotekatuz orain arte egiten ari garen bezala. Eta horregaitik Murrioko bezala horrelako ekimenak zabaldu behar ditugu eta deno laguntza behar dugu hortarako. Bale, unean, mila esker. Iñaki, mila esker itsasondori buruzko master txiki hau eskaintzeagatik. Eta, zuk aipatu duzu apur bat jabetza publikoaren ikuspuntutik zuen esperientzia, eta orain hitza emango diogu Iñaki eta Markeli, ERRES kooperatibaren bizipenak eta proiektuak azaltzeko, ze euren kasuan ez da jabetza publikoa inbeste landu dena ez, baizik eta jabe pribatuen kooperatibak eta basoak eta bar, ezta? Bai, presatzen gabetzen bitartean, erantzuna horri, galdera horri, jabetza denak biltzen saiatzen gara, eta bai dauz bai pribatutik eta bai publikotik datuzenak, eta herritarren ikuspuntutik. Bai ez, martxan. Bai, oinez, hortxe. Bale, hortxe. Lehenek eta behin eskerrik asko komiteatik. Guzela etxeko rantzeko baten gabitz, proiektu Tandai Baso Jabe kooperatiba hau aurkezten, eta berez gure enpresa ERRES kooperatiba elkarte txikia da, 3 kidek osatzen dugu momentu honetan. Aitor gaixo dago
eta bueno, gorantziak emendik, etxien egon bai entzuten, eta bestela Markelek eta nik inakik osatzen dugu Arras Kooperatiba elkarte txikia, eta bueno, tur honetan beste leku batzutan inizen dugun arira, intentzioa da zela daiteko gaur egungo eran beste gehitu pixkat, aurretik aipatu dien gauza asko solapatu ingo die behar bada irakurketa horretan, eta zan pixkat erakartzia zeuenera, aiaraldera ekartzia, eta bertan dakotzen egoera ikuste bai, gainean oso dramatikoa da, oso ondo erakusten da, Iñaki kontxe puntuan aipatu ditun estremo horiek, bai publikoa, bertakoa eta exotikoa eta horren inguruan. Eta gero planteatuko da, ohiko basogintza honek ze gabezi, ze aurgune, ze puntu dituzen, horri alternatiba bat eman, ze beste kudeaketa eredu ulertzen dugun, eta tantai baso jabe kooperatibak zela bildu nahi ditun horrek kontuak, ez? Ez dakiten hendik, hortxela, bueno. Hasiera emanaz... Bai. Bueno, hengo dugu horrelako sarrera txiki bat, zuruk ezagutuko duzu baina asko sobeto, baina, bueno, aiaraldea Euskal Herriko ipar-mende baldean dago kokatuta, eta 500 kilometro karratu ditu, nahiko eremu handia da. Eremu horren 60% gaizki ez baldin banabil zuaiztua dago, hego mendebaldeko zati hori dago zuaitz gutxien duen eremu bezala edo, apur bat aipatu behar dugu hori badela nolabeteko klima trantsizio eremura gerturatzen den eremu bat ere, eta iparraldean daude eremu zuaiztu gehienak. Iparraldean daude ere espezie exotiko gehienak eta hegoaldean bertako espezie gehienak. Publikotasuna eta ere antzerako 60% pribatua dira gaizki ez baldin banabil. Jo, zaila hemendik, Bitartean, egin dezakegu beste apreziazio bat, adibidez, baso publiko eta pribatuen inguruan, ez dugu uste banaketa hain nabaria denik. Baso gintzak erantzuten dio gehiago kokaleku geografiko bati eta basogintza intensiboagoa egiten da Isurialde Atlantikoan, eta herri gehienetan ikusten ari garena da publikoan naiz pribatuan espezie exotikoen presentzia antzerakoa dela. Bestalde, eragiteko gaitasuna eta eragiteko estrategiak desberdinak dira lur publikoetan edo pribatuetan ezbairik gabe. Hortxe puntuan pasada, igual merkatzuk pasatu lan bertatik azkenengo diapositiba horretan agertzen zen nola eta apur bat Aitorrek iraun apreziazio bati helduaz eaen 3,2 baldin bada eukaliptuan azalera aiaraldian 5% zase, gainetik eta ontsi ikusiko ditugun bi diapositibetara joanaz ikusiko dugu hau gainera gauza berri bat dala oso denbora gutxien pasadana. Dan alabe hor dakotzen espezie zerrenda, ez egita presatuko da bertatik, baina da apur bat oin dakotzuen espezie distribuzioa, ez? Eta kolore ilunagotan da publikoa dana, kolore argitan pribatua dana. Baina intxini espinua nagusi jarraitzen da bezaten, ia 20.000 hektarea bueltan, eta ikusten dugu, 5 bat ero publikoa dela, eukaliptuan kasuan bada nitens espeziea da, dauena bertan nagusiki, eta eremu publiko bat badau. Begiratzen baldin azkenengo 10 urtetako datuei, hori da lasarrak, azkenengo 10 urtetako aldaerari ardatza pixka zelebria da pixka aldaketak adierazteko, ez? Intxini espinua 2011-tik gaur egunera 2000 piku hektarea gutxiago dakotzue aiaraldean, eta nagusiki 150-tik gora niten eukaliptuak hartu dau leku hori. Horren atzetik beste maila txikino baten, baso mista bat handikoa delako kutxa beltz hori sartu dituzte hau eraiki daudenak 300 hektareak, eta horrela jarraitu ez, pixkate.
guztia ulertzen dugu ohiko basogintzaren izenarekin, eta, bueno, zer da ohiko basogintza, edo zer esan nahi dugu ohiko basogintza hitzarekin, ohiko basogintza ipatzen dugunean. Ohiko basogintza eredua eredu linear bada, nekazaritzan oinarritutako eredu bat, Alemanian sortu zena, eta eredu linear horrek esan nahi du 0. puntutik edo zikloaren hasieran egontzat ematen du aurreikusi ahal dituela ondorenean eman daitezkeen prozesu guztiak. Beraz, 0. puntu horretan abiatzen da plangintza eta plangintza itxi bat bezala planteatzen da. Hau da, ez du ikusten zerbaitek plangintza hori zorratu dezakeenik, nola baita esateko. Autokudeak eta ekiditen da. Basogintza eredu honek bere frutuak eman ditu ekonomikoki begiratzen baldin badugu, hau da, pinuak eta eukaliptuak ekonomikoki eman dute espero zitekeen emaitza hori, baina sistema hauek sistema oso zaurgarriak dira, ez? Ziurgabetasunaren aurrean zaurgarritasuna handia duten sistemak dira, eta orain ikusten ari gara, ez bakarrik banda gorriarekin, baizik eta beste espezie ugarik pairatzen ari diren gaixotasun deizurriteekin. Globalizazioa eta klima aldaketa ditugu ziurgabetasunaren eragile nagusienetarikoak, eta globalizazioak dakartzalde batetik gaitz eta izurriteen gorakada bat, gure mugimenduegatik, materiala transportatzerakotan eta gugu transportatzerakotan mugitzen ditugulako zeinbat organismo, eta merkatu dinamikak geroz eta bortitzagoak ere badira. Adibide bezala, orain Europa hasi da, adibidez estatu batuetara egur asko mugitzen, Europako estrategiak mugitu ditu, eta ari da piko oso handia jotzen. Klima larrialdiak muturreko fenomenoak areagotzen ditu, eta badakigu aldaketa nabarmenak ekarriko dituela. Eta hain zaurgarria den sistema bat, normalean ez da gai ziurgabetasun horri eusteko. Aldatzen gara lekuz ez dugu dinamiko bengo? Nik uste baiet, ez? Jongoa bertara? Aldatuko lekuz zelan, eta pixkat azkara bengo? Ez dela. Barkatu nahazmena, baina irabaziko dugula. Ezaten gemitan, bi ziurgabetasun iturri horretan askotan hitz egiten dugu perspektiban, ez? Etorkizun baten gertatuko diren aldaketak, edo klima aldaketa etorkizunera. Beti jartzen gaituzte zela daiteko kontu batzutan. Baina pinuak berak, edo zaintxiniz pinuan kasuak berak, erakusten dugu ez, hau aurretik pairatu duen kontua dela, eta oso adibide honekin adibidez. Azteko, 1998ko Martin eta Lothar ekaitzek, ziklon estratropicalak eta geroz eta sarriago ematen diren ekaitz hauek, Europan egur surplus bat eman zuten, eta intxiniz egurraren presioan jaitsiera puntu hori eman zuten. Segituan etorri zen gaitz exotiko bat, espezie exotiko baten gainean, Fusarium circinatuma, edo txankro resinoso del pino delakoa, eta berriro erain zuen presioan jaitsiera bat, azkenean neurri berezi batzuk hartu behar izan zirelako, eta horrek koste bat izan zuelako. Krisi finanziarioak izan zuen eragina oso zuzena izan zen ere bai, eta 2009an Klaus ekaitzak landetan eraitsitako egur kantitateak ere Jesu Guston Lautada sortu zuen egurraren bilakaeran. Zerabaite denboran aurrera ginez, 2018an manden krisiak goia jo zuen momentu horretan, klimak eukizuen eragina oso nabarmena da, oso urte ez eta epel bat, urte hasiera ez eta epel bat izan genuen 2018an, eta lehenagotik azten zebilen populazioak ez da nahi zuen, ez? Krisi horren aurrean, sektoretik sortu zen olako zerrenda bat, banden aurrean resistenteak edo resistentzia maila desberdina zituzten espezia batekin, intxiniz pinuaren ordezko baten bila. Horietatik, batez ere Douglasa, Kryptomeria eta Sequoia landatu izan dira Gipuzkoan eta Bizkaira begira eukaliptua nagusitu da ordezko bezala. Laurek dituzte zaurgarritasun horren zantzuak. Eukaliptuen kasuan, bi espezietatik, globulus eta nitensatik, nitensa gailendu da, globulusak gaitz
fuerte bat, Mikosfarela, eta bi izurrite dituelako, Goniterus Kakalardo bi, eta kriptomeria eta sekoian kasuan, kriptomeriak ez da bile ematen, espero ziren tekinak, oso zaila euren prozesatua, eta egin den ikerketa batek oso gaizki oso gaizki utzi ditu bi espezie hauek. Douglasen kasuak beste espezie exotiko baten, beste gaitz baten eragina jasaten dabil ja momentu horretan, ez? Horren berez, planteatu beharrena, eta pixkat, lehenago aipatu dien kontuetan jarraituz da, ordezko kudaketa bat. Eta ordezko kudaketa zelabait, modelo ekonomiko batetik begiratuta aipatu den beste behar batera egokituaz, ez? Egokitzapena izan behar da helburua basogintzen. Eta egokitzapena ziurgabetasunan aurrean, eta ekonomiko ikusita errenta, eta pixkat, errenta holistiko bat begiratuta, hau da, ekosistema zerbitzu osoen errenta hori jasatzeko, bermatzeko behar duguna da flexibilitate handiagoa duen sistema bat, ez? Orain arte, baso jabeen, baso guztieketen ikuspuntutik, flexibilitate hori kostu bat zen, baina hain beharrezko dugun kontua da, ez? Abantaila hori bilatu den behar da. Eta dikotomia honetan sartu nahi dugu pixka bat dikotomia usteko, ekoiztu edo babestu, uste dugu edo horren parte zeta bat jarri behar dela, eta haustu nahi dugu ere dikotomia hau, ez? Basoa berdin babesa, landaketa berdin ekoizpena. Ez dugu uste referentziarik egiten dionik benetako auziari, edo benetako arazoari, eta ez digu sakontzen usten benetan. Basoa esaten dugunean, esan nahi dugu berez ekosistema kompleju bat, eta landaketa esan nahi dugunean, esan nahi dugu modu oso intentsiboan ekoiztutako espazio bat, baina horrek ez du zertan landaketa bat izan behar eta besteak ere, termino horiek uste dugu ez direla egokienak. Horren partez, beste termino bat erabiltzen ari da, konplexutasunaren terminoa, oso zabalki zabaldu dena zientziaren alorrean, eta referentzia egiten dio nolabait basoak geroz eta komplejuagoa izan, orduan eta ekosistema zerbitzua aberatsagoak eskaini ditzake. Baina ez dago puntu bat non basoa den, eta ez dago, nahi dut, zentzu komplejuagoa da. Hor utzi dugu, aipu bezala, oso liburu esanguratsua gure ustez, oso ondo eta oso publiko denentzako deskribatzen duena zer izan den basogintzaren bilakaera. Askotan ikuspuntu lokala daukagu basogintzaren, basogintzak eragin duen krisi honen inguruan, baina Europa mailan asko errepikatzen den fenomenoa da. Beste gaitz batzukin, beste espezie batzukin, beste landaketa eredotzekin, baina ohiko basogintza horren inguruko irakurketa errepikatu egiten da leku askotan. Bestelako basogintza aipatzen dugunean, hau ohiko basogintza bezain zaharra da. Hor aipatu utzi ditugu bi alemanesko izen, jatorria, zientzia, basogintza zientzia bezala, Alemanian, Imperio Germanikoan dauka sorrera, eta sortu dira aldaera desberdinak ohiko basogintza horri beste ikuspuntu batzuk gehitu diotenak. Hor dauzkatzu adibide batzuk, aldaera batzuk, gero nahi balde maituzue aipu batzuk jaso, pasatuko ditugu. 5 oinarri dira printzipalak, eta horrek deskribatzen jarraituko dugu jongara horrengoan. Oinarretako bat da espezialistasuna, erakutsi da espezie gehiago daudenean basoan, baso horiek ekosistema zerbitzu osoagoak eta hobeak emateko gaitasuna duela. Adibide bat jartzearren, ematen zaio garrantzia berezia ere erredundantzia funtzionalari. Hau da, baso batek ekoizpenera begira jartzen garenean eta biodibertsitatea mantentzera ere baliagarria dira batera doazelako. Espezie bi ditu adibidez goiko kasuan, urkia eta izeia izan daitezke, batek dibertsitate funtzional altua dugu, hau da, produktu desberdinak jaso ditzazkegu baso horretatik, eta funtzio desberdinak bete ditzazkete basoan, baina bietako batek faiatuz gero, ez dugu horren leku hartuko duen besterik, hau da, ez dugu erredundantziarik, eta behar ditugu basoak erredundantzia handiagoa dutenak, besteak beste.
Horrekin oso lotuta doan beste kontzeptua da, aniztasun hori, espezie aniztasun kontzeptual hori horretatik aratago, eskala danetan ematen den aniztasun bat behar dugula, bai aniztasun genetikoa, bai aniztasuna adinetan, ero diametro tamainotan, eta estratu desberdinetan, basoa osorik egon behar da, eta gainera hori oinez oin, eskala txikienean lortu behar dugu, eta horrekin lotuta ikerketa asko egin dira, eskalan efektua ikusteko bai, funtzionamentu desberdinetan, basogintza barruan, ero ekosistema barruan, eta geroz eta argiago geratzen dira heterogenidade hori bilatu behar dela oso eskala txikian. Kontradibidea jartzekotan, eta probatu, ohituta gauden basogintzari lotuta, hor daukatzu dela oso neana zail bat, Aramaian kokatuta dagona, Oleta oso inguru bertan, Arabako Foru Aldundiana, bera, eta horrein da, ohiko aktibitate bat, mehazketa bat, entresaka bat burutu da, zuhaitz hauek denak dira adin berdinekoak, segurazki genetikoki oso hurbilekoa dira, eta entresaka kalea zabaldu bat, kalteak sortu dira. Eskumetan hor, haizeak eragindako haustutako arbola badao, eta ahulgune oso handi bat sortzen da momentu horren ostean. Hau saiestu inbarreko modu bat da, oso zaurgarri bilakatzen du basua. Beste bada birsortze naturalaena. Honek arrazoi desberdinak ditu. Bertako espeziekin bakarrik egin beharko litzatekeelan, gure ustez, honek dakarrelako bermerik handiena espezie hori lekura adaptatuko dela, eta espezie horrek gaitasuna izango duela hazkuntza optimo bat ere izateko. Birsortze naturalak ematen digu aberastasun genetiko handiago bat, lekura egokitutakoa, eta gastu murrizketa oso handi bat. Landaketen gastua oso handia da, gu landaketak egiten ere aritzen gara, eta gastua oso handia da. Birsortzea ona denean, hektareako landarako pura oso handia izaten da, eta handia izan eran landaren hazkuntza ere asko sobea da, elkar lagundu eta elkar konpetitzen dutelako gertu egon da. Eta egurraren ekoizpena eta egurraren kalitatea ere asko igotzen da. Hau beti ez da posible, basoaren memoria deritzona, hasiak edo, txaradiak edo reserva genetiko hori galdua dago leku askotan, eta leku batzuetan pentsatzen dugu behar dela landaketa batzuk egin. Beste oinarritariko bat da eskuhartze bortitzak ekiditzea. Teknologikoki asko aurreratu da, eta basogintzatik beste kontradibide bat erabiliaz, teknologia hori baliatu da teknikoki estrakzio koste hori minimizatzeko. Gero ez da makina handiagoak ibiltzen ditugu basuan, kostea, unitateko kostea txikiagoa izateko, eta honek gurian oso efektu txarrak sortzen ditu. Bat ezbe, den hau beha ipatu dan lurran zelabait esan dako kapitale hortan, bai karbonoan ikuspuntutik, bai igaduran ikuspuntutik, eta sortzen dian kontuak oso bortitza diez. Hau oso ohikoa da gurean ikustea, legediak daude azteko, administrazioak enbeharko lituzken lan horrek egiteko, baina oso ohikoa da bai lege horiek, pixkat alde batera iztia interpretazioa iterakoan. Hau Bizkaian dago, oso hori zingurua da, eta beste hiru argazkiak oso ohikoa dira. Beko eskuitakoa, berez, Australia, Nueva Zelandako argazki bada, baina hemen erabiltzen den oso antzerako makinena. Hau be, ez da eredu bat. Eta nola egin daiteke hau beste erabaten, bakantze bidezko mosketa bidez, hau da behar bada oihartzun handiena duen oinarria. Hau Aramaioko basoa da, 1000 hektarako pagadioa da, eta bertan mosketa ugari egiten da, baina jente asko joaten da bertara perretxikotara adibidez, eta jente asko hartu ere ez da egiten bertan egurra mozten dela. Antzerako zerbait egiten da Iratin adibidez, ero Araba eta Nafarroako leku askotan. Bertan mosketak egiten dira ziklo laburretan, 10-15 urtean behin, eta mozten dira momentu horretan gizarteak, ero industriak, ero behar denak dituen beharrei erantzungo dion produktu zehatz hori. Jakin baitakigu egun batetik bestera asko aldatzen ari dela behar horren nolakotasuna, hau da, gaur egunean 12 metroko enborak ateratzen ari gara, baina badakigu etorkizunean 50 zentimetroko enborrekin aski izango
izango dugula, eta etorkizunean ez dakigu zer gertatuko den. Honek ematen digu aukera oso zabala unean uneko beharretara egokitzeko, eta bestalde murrizten dira eta ia guztiz inbertsio kostuak, hasierako inbertsio kostuak. Behin basoa sortu dugula, basoaren estaldura beti mantentzen da, lurraren babesa beti mantentzen da, lehen Iñakik aipatu duen karbono eta Aitorrek ere aipatu duen karbono ustuleku hori ere babesten da, eta 10-15 urtean behin etekinak ateratzen dira. Etekin zikloak oso laburrak dira, etekinak txikiagoak dira, baina konstanteak izaten dira. Eta etekinak ez soilik ekonomikoak, baizik eta zentu guztietan. Eredu bat jartzearren, azkenengo asteetan bizitatu ditugun bi baso dira hauek, bi baso abandonatu, esan daiteke. Ezkerrean dago pinudi bat, izango dituena 21 urte ero, landatu zena oso marko estuan, eta ezitzaiona kasurik egin, eta, pinuare euskitako espezie bat izaki eta pairatu dituen gaixotasunen ondorioz, hiltzen ari da. Eta eskuinean, Legazpi inguruan dagoen 400 hektarea inguruko mendiko aritz baso bat. Hemen ere Baranbion baduzue mendiko aritz baso nahiko interesgarri bat. Eta 70 urte eman ditu abandonaturik, eta kriston basoa sortu da. Baina bietan dugu arazo antzerako bat. Biak dira konplexutasun oso baxuko basoak. Ez dira nolabait baso osasuntsuak. Bietan dago espezie bakarra, eta landaketa batean bakarrik egin den. Bietan daude adin berdineko espezieak, eta biak daukaten nolabaiteko zaurgarritasun handia. Honen aurrean zer egiten da, ekintza desberdinak egiten dira, transformazio bat emateko. Ezkerrean, egin dira adibidez erastuntze batzuk, erastuntzarekin lortzen duguna da, zuhaitz batzuk hiltzea, eta basoan dagoen egurria handitzea, egurria da basoak bizirauteko behar duen oinarri garrantzitsuenetariko bat, eta eskuineko aldean adibidez beste autu bat hartu da, eta entresaka bat egin da, eta egurra atara da zu aprobetxamendurako. Tarte horietan sortuko dira ondorenean tamaino gazteagoak izango diren zuhaitzak. Nora heldu nahi dugu honekin? Irudi honetara, ez? Hor ikusten duzu Iñaki baso baten, baso misto bada, pagoz eta aritzez osaturiko baso bada, eta bertan daude tamaino oso desberdinetako zuhaitzak. Zuhaitzak hasten direnean, naturalki eta baso barruan asko zuzenago hasten dira, agarrik gabe, eta egurraren propietateak, egurraren kalitatea asko hobea izaten da. Baso honetara helduko ginateke adibidez gaur, moztuko genituen hor ikusi ditzazke zuen zuhaitz handietako batzuk, eta besteak utziko liratezke 10-15 urte barru moztu ahal izateko, baina beti mantenduko luke itxura oso antzerakoa. Eta helburua ez da hori bakarrik, baizik eta goian jarri dugu adibidez argazki hori, zulo bat duena biodibertsitatearen babesa ere lehen lerroan jarri barreko zerbait da. Basoa ez delako soilik egur eustialeku bat, baizik eta ekosistema zerbitzu osoak eman behar dituen sistema bat. Ulertu beharralako bebai jabetza asko, lur zail asko, etekin ekonomiko bat bideratzeko ondirela hor. Lehen hau ipatu du Iñakik ebai, nola lehen hau landa ero soloak ziren eremu horiek, bere garaian alimentu iturri zian, ondoren desarraigoaren industrializazioaren bide horretan pinuak sartu zituzten baserri giroko, ohikoena baserri giroko gentiana zen, eta zela gaiteko etekin ekonomiko baten bila, ez? Etekin ekonomiko hori normalean ohiko ekosistema zerbitzutan zentratu da, ohiko basogintzaren ekosistema zerbitzutan, zelulosa edo egurra helburu zituztenak, eta azkenengo urte edo dekadetako balioak hartuta oso inbertsio eskasak dira, ez? Hor dituzuen datuak dira, Aramaioko baso publikoen datuak, zelaiteko ikerketa bat egin duen azkenengo 20 urtetako transakzio guztiak, 121 transakzio kontutan hartuta, eta zelaiteko ziklo konposto hau osatu, ez? Ekonomikoki aztertzeko, KPI-arekin eguneratu egin zen, eta hor dako zuen balioa da, Aramaioko baso herrilurretatik atara den bataz besteko urteko etekinaz, €60 hektarea eta urteko.
bueno, hau konparatzen baldin badugu, bestelako basogintza baten zifrekin, hori kalkulatzeko, azteko, konparaketa estia justuak, zela baita izan da, termino oso ezberdinak, parametro oso ezberdinak sartzen die, denborak eta bar, baina, referentzia asko bali bat izateko, nahi gendu neukitzia, lanketa txiki bat, ez? Eta oso beti jota, eta ariztiak guztiatuta, heldu ginean €6 hektara eta urterako. Zaitu ginen beste balio batzuk bilatzen, hemengo inguruko foro aldunditan, eta beste kontu, beste ate batzuk jota, baina ez genetxun zifra realik, zelabait tekin realik lortu. Daukagun datu realik onena, Frantziako AFI elkarteak ataratako liburu hauetan topatu dau, bertan Hogeita bat baso experimental inguru jarraitu dituzte azkenengo 30 urtetan, eta hor lortutako zifra oso esanguratsua da. Batez beste 214 hektarea eta urteko lortu dituzte, aipatu dugun basogintzan oso antzerako zerbait praktikatuz. Eta ikuspuntu ekologiko batetik, zer esan ezetz beste zerbitzuekin, hau zela poineztu gara. Aipatzen dugu egurra edo zelulosa ez dela basoak ematen duen zerbitzu bakarra edo basoak jendarteari egiten dion ekarpen bakarra, baizik eta beste batzuk ere badaudela, eta posible da horregatik ere diru sarrerak ere lortzea. Lehen aipatu dira perretxikoak adibidez, hemen gauzagarrienak izan daitezke adibidez CO2 mitigaziorako kredituak eta urronikuntza, batez ere CO2 mitigaziorako kredituak, Portugalen adibidez, jadanik hasi dira ordaintzen €140 hektareako eta urteko, bestelako basoak mantentzen dituzten jabei. Hemen ere dagoeneko eskuratu daitezke kreditu horiek, ministeritzak jarri du plan bat martxan eta badago baliabide bat, eta beste live proiektu bat abiatu da, eta erantzuna nahiko positiboa izan da. Erakutsi dute nola modu honetan kudeatutako basoek, modu intentsiboan kudeatutako basoek baino CO2 mitigazio gaitasun handiagoa duten, eta beraz ekarpen ekonomiko handiagoa jaso dezaketen. Eta orain bai, beste ekosistema zerbitzu batek, zelabait ikuspuntu analizi ekologiko bat eginez, hau oso obioa izan daiteken zerbait da, baina bestelako basogintza batek izan dezakeen inpaktua oso handia da ekologikoki, eta onerako. Eta zerbait referentzia bat aipatzearra, hemen da Nature aldizkarian argitaratutako ikerketa bat, nun ekosistema zerbitzu desberdinak basoen espezie konposaketarekin konparatu zen, eta erantzuna espero zitekena zen, ez? Behar bada, espero zitekena zela, ikerketa honek argitaratu zuen, biomasan ere, hau da, egur metaketan ere, onurak sortzen ditula, eta buruan daukagun ikuspuntu agronomiko hori, hau da, kompetentziak kendu behar hori basoan ez dela horrela gertatzen, eta askotan onuragarria, askotan ez, gehienetan ikusten dela onuragarria dela, espezie bat baino gehiagoki zurreko izpenean ere bai. Ekarriaz, zelabait hau borobiltzeko, aukera eman ziguten, goiena 2030 plataforma barruan prototipoa lantzeko, tantai baso jabe kooperatibaren prototipoa lantzeko, nun aipatu ditugun bestelako basogintzaren eredu hori jarraituta, baso jabe desberdinak batuko genituen kooperatiba baten, ez? Sare baten barruan da, gu oso eskartuta gaz, sare horri, ematen dugu aukera horten ikasteko, eta pixkatolako ekitalditan parte hartzeko bai. Eta labur, analiketa laburren, kooperatibaren oinarriak izango dira, kooperatiba misto bat izango litzake, 3 bazkide motakien osatua, bazkide erabiltzaileak baso jabeak batuko zituzten, nun erabilera sartzen den kooperatiban, hori da ekarpena, jabetza ez da galtzen, eta aukera ongo litzak ere bai dirutan parte hartzeko, diruz parte hartzeko. 150 osatuko luke bazkide erabiltzaile horrek, bazkide langileek 135 osatuko dituzke, eta horre ongo litzak egidaritza teknikoaren epizentrua, zelabait izan da,
eta gainontzeko 1,5 bazkide laguntzaileak osatuko lituzke. Zelaiteko patronatua da, debagoiena 30 bera sortzen da eragile desberdinekin, eragile publiko, pribatu eta norbanako desberdinekin, eta iruditzen, gure iritzia da, baso kudaketa hori ere bai, publikotasun ikuspuntu horretik, edo kolektibotasun horretik landu beharra dagoela, ez. Helburuak, aurretik aipatu dugun basogintza praktikan jartzea izango litzake, kudeaketa gidatua eta bateratua izatea, eta errentagarritasun bai ekonomikoa eta bai ekologikoa bilatzea, bai. Eta zelabait zentruan, ekosistema zerbitzuen paradigma egongo litzake kudeaketaren zentruan, ez? Ez zura bakarrik edo ez egurra bakarrik. Adibide batekin azaltzearen, pentsa baso jabe bat zaretela, baso hauek dituzuela zuen jabetzan, eta izan daitezke era askotarikoa, adibidez hartadi bat, intxignista Douglas gazte bat, landaketa berri bat, moztu berri dagoen baso bat, izan daiteke edozein baso mota. Sartu dezakezu kooperatiban zati bat edo jabetza osoa. Eta nola funtzionatuko du kooperatiba horrek, Iñakik esan duen bezala, pertsona horrek ez du jabetza hori galduko, baizik eta erabileraren zesio bat egingo du nolabait esateko, eta edozein momentutan sartu ahal izango da, eta edozein momentutan irten ahal izango da. Zer jasoko du gidaritza bat. Basogintza eredu hau ez da posible, ez da gauzagarria gaur egun dagoen atomizazioarekin. Hau da, nik hektarea bat baldin baldut, ezin dut modu jasangarri baten, ez ekologikoki, ez ekonomikoki ekoiztu baso bat modu honetan. Horretarako behar dugu saretzea eta batzea eta indarrak elkartzea. Lanak beti egongo dira jabearen beharri egokitu da, jabeak berak zehaztuko ditu erritmoak, baina baldintza batzuk onartu beharko ditu. Onura ekonomikoak izango ditu, alde batetik kostuen murrizketa bat egongo delako, orain jabe bakoitzak adibidez kudeaketa plan bat egiten du, propio bat, modu honetan egin ahalko litzateke kudeaketa plan bat guztientzat. Eta modu hau bezala, beste hainbat eta hainbat gastu ez, konpartituko liratezkenak eta konpartitzarekin murriztu. Sarrerak ere igotzea posible edo gauzagarriagoa da merkaturatzerako orduan batera merkaturatuko genituzkelako, eta bestelako sarrera batzuk ere taldean lortzea asko errazagoa da. Baso jabe partikular bat hasi behar baldin bada, CO2 mitigazioko kredituengatik ordainketak lortzen basolatu egingo da, eta agian ez zer lortuko. Taldean egiten baldin badugu eta samurragoa izango da. Baldintzak zentzu dira, bi baldintza nagusi egongo dira, bata kuota bat ordaintzea, gastuei aurre egiteko, eta beste da transformaziorako konpromiso bat hartzea. Hau da, zuk sartu dezakezu adibidez eukalipto bat, baina konprometitzen zara baso hori transformatuko duzula bertako baso baten, adintez berdinetako baso baten, eta lehen aipatu ditugun ezaugarriak dituen baso baten. Horretarako tarte bat egongo da, hori ez da batean egingo den zeozer, baina hori hartzen duzu. Aipatzearen ere egiten dugu inzidentzia oso handia ekoizpenera eta oso ohituta gaude baso jabeekin egotera. Uste dugu badugula behar bat herri bezala gure aztarna ekologikoari aurre egiteko, eta guk ekoizten duguna, guk kontsumitzen duguna, guk ekoiztu behar dugula aldugun enean behintzat. Baina sinestarazi digute hori modu bakarran egin aldela, eta ikusten ari gara ez esperientzia asko daude mundu mailan, Europan ere, eta etorriko direnak orain ez bada beranduago, eta kontua da ekosistema zerbitzu osoak jartzea zentroan, ez? Eta agian ederrena ez den arren, horregatik ordainketa bat lortzea praktikoa behintzat bada. Beraz, orain prototipazio fase batean gaude, denbora daramago jadanik, eta orain ari gara interesdunen zerrenda bat jasotzen. Interesdunen zerrenda horretan batzen ari gara kooperatiba honetan parte hartu nahiko luketen pertsonen izenak, haiekin elkar banatuko dugu informazioa, eta egingo dugu horrelako prototipazio bat. Bideragarritasun plan bat zehazteko, bideragarritasun plan horrek zehaztuko du aldi berean estatutuen nolakotasuna. Estatutuak zehaztu direnean, urte honen amaierarako zehaztuko dugu ja kooperatiba horren hasiera, benetako hasiera urtarrilean edo 2022 urte hasieran ematea espero dena. Horrekin azkar saiatu gara egiten, denboran sartzeko, eta eskerrik asko uste den. Eskerrik asko zuei. Zera hemen itzaldira hurbildu direnei hitza pasa baino lehen
mai inguru hau prestatzean, atera da apur bat, gehien bat, tantai kooperatibarekin, Aiaraldeko eskualdeko egoeraren pisu estrategikoa egungo baso guztiak eta ereduaren industria barruan. Ez dakite horren inguruan sakondu dezakezuen eta apur bat hemen dagoen korapiloa azaldu edo ez dakit askatu ez da posible izango, baina behintzat guztiok ezagutu dezagun. Bai, labur, Aiaraldea garantzia zelait bi puntutan sortzen da. Alde batetik, osasun ikuspuntutik, edo basoen osasun ikuspuntutik, edo pinuen, zehazki izateko osasun ikuspuntutik, zelaiteko salbuespen bada, Hegoalde Atlantikoan, eta ondo daz, etxiniz pinuak hemen. Bandak oso gutxi eragin da. Horrek eragin da olako zelabaitz totem bat sektorean barruan. Eta totem horrekin batera gero enpresa nagusi asko hemen daukie xedia eta horren eredu izan alda egungo Baskegurreko gerentia, gerentia edo presidentia, bi figuretako bat bertakoa dana. Eta transformazio asko etorki bera enpresa bezala, lehenengoko transformazioko enpresa bezala, bertan dakoetzen beste enpresa bada, ero friaz beste zerratei ero rematante handi bat, oso gauza asko mugitzen dira Aiaraldeatik basogintza inguruan. Orain ez dakit Wandreko kideak ditugu, jende gehiago daukagu publikoan, ez dakit norbaitek galderaren bat planteatu nahi duen, hurbildu daiteke ona egin edo zaudeten lekutik eta nik errepikatuko dut mikroetan, nahi duzuen moduan. Badirudi gaur, jendea da laburu beldur kamarak piztuta ditugulako. Nik beste galdera bat egin nahi dizuet. Berriro ere Aiaraldeari begira, nola eraman ditzakegu ideia horiek gure eskualdera, ez? Apur bat, ez dakit guztiok ezagutzen duzuen egoera, baina gehien bat tantaik azalduko digu gainetik zelakoa den egoera, ez dakite zenolako neurri praktikoak ikusten dituzuen baliagarriak gure inguruan. Nik uste dut, Iñakik erantzun ditula klabe aldetik, eta uste dut mugimendu desberdinak sortzen ari direla jabetzan inguruan eta erabileran inguruko gogoetakin, ikuspuntu desberdinak egon daitezke, baina hemen garbi dagoena da baso ekosistemek dan hori onurak ematen dizkigutela eta denon artean, denontzako ona beharko luken sistema bat behar dugula. Eta orduan horrek behartzen ditu beste kontu batzuk aztertzera. Jabeek, erabilera horren titularrek proaktiboki, administratiboek proaktiboki, punitiboki, regulazioak eginaz, baina eragin beharra dago jabetza horren gainean. Kolektibo desberdina sortu dira baso zailak erosteko, uste da konpartida delako figurak, zuek itxasuten praktikan jarra dituzuen gauza asko, eta ez da gauza berria, hori nahazten gana, ez da gidan naturtzain dira, nor izan zen, bere garaian, ja urte batzu dela, hektara desberdinak erosten hasi zela Gipuzkoa mainan, eta lurgaia berak adibidez, Bizkaian daraman proiektuak, eta proiektu asko da. Hori izan daitekela bide bat. Nik uste, eskenean, gero eta gehiago, konturatzen ari gerala gizarte bezala, mendiak ere, eskenean lurraldea behar dugula. Lurraldearen beharra daukagula, ez dela bakarrik gure etxea, gure denda, taberna, eta behar ditugu kalek eta horrelako gauzak, baizik
beste gauza batzuk ere beharrezkoak ditugula, eta ez dira ala etortzen zerbait esategatik zerutik. Lehen aipatu da, ura aipatu da, airea aipatu da, lurzorua aipatu da, hainbeste gauza behar ditugu, eta horiek zaintzea denoi dagokigu, administrazioi batez ere, hori ez, horretarako dagoelako, administrazioa ere bultze egin behar zaio. Eta horretatik, gizarteetik sortzen dien horrelako iniziatiba hauek beharrezkoak dira. Udal mailan adibidez, orain arte ez da izan horrelako nolabait jabetza hori faltatu izan da. Mendia hor dago, batez ere hemen gure artean diputazioak eramaten zuten, kudeak eta diputazioen esku uzten zen, diputazioa dirua manejatzen zuen gainera, hobekuntza fondo bat badago, eta horrekin moldatzen gea, eta hori izan da pixka bat nolabait orain arteko kontua. Orain gero eta gehiago udal mailan ere nolabait bere jabetzaren edo bere lurralde horren kudeaketan gero eta gehiago eragin nahi da, ikusten delako beharrezkoa dela, eta izkenean herriaren beste zati bat delako. Orain arte kaso inetzaiona, baina gero eta batetik beharra handiago dalako, eta bestetik merezi duelako kaso hori egitea. Eta ikusi besterik ez dago, Euskal Herri mailan leku askotan ari dira horrelako taldeak sortzen, eta mendiak ere beste ikuspegi batetik ikusten, eta beste nahi batzuk, eta beste desio batzuk, eta etorkizunei begira, beste horrelako ez udala bakarrik, Eusko Jaurlaritzak lehen esan dugu, lurralde antolatzeko plangintzak badaude, horrelako plangintzak gero sektorialak ere egiten dira, errekatakoak, eta gero hori praktikara eman behar da, eta praktikara eramateko gizartearen pixkat bultzada ez baldin badago, administrazioa beti oso makala, oso geldua izaten da. Horregatik behar da, gero eta gehiago horrelako gauzak, pixkat jendea interesatu eta bultzatu administrazioari. Eta gero, kontu bat, COVID-arekin bizi izan degunarekin nik uste garbi gehitu da baita garrantzia emango kalitatezko aisialdiko eremuak izatea. Hori askotan ahazten zaigu, eta printzipioz herrigune batzuetan berez badaude eremu batzuk balio handia daukatenak, baina beste zenbait herrialdetan ez da horrela, eta bilatu beharko litzateke batetikan herriaren ongizatea bultzatzeko modu bat delako, aisialdiako eremuak edukitzea, bizikletan, oinez, dena delako bainu bat hartzera joateko, ibaiak edo guneak izatea adibidez, baina bestetikan garrantzi gutxi ematen zaio aisialdi kontzeptuari ekonomikoki eduki dezaken bultzadaren ikuspuntutik ere. Hau da, printzipioz astebukaerak edo izten dianean leku politenetara edo joaten gara, eta leku politoiek zerbaitegatik izaten dira. Askotan balio ekologiko handiko eremuak izaten dira, urekin erlazioa daukate, joan gaitezen bideo hortan eta joan gaitezen herri ezberdinetan sortzen behar hori asetzeko eremuak. Nik uste egon behar duela baita ere agenda horretan edo eztabaida horretan puntu horrek. Gogoratzen diot publikoari nahi duenean har dezakela hitza, bestela nik egingo ditut beste pare bat galdera gutxienez. Vale, Mateo. Bai, esango dut mikros, norbait internet bidez jarraitzen badu itzaldia. Mateo galdetu du, jabeen aldetik itsasondon kontrako jarrarik egon den, eta nolabait kudeaketa eredu horrek lortu duen kutsatzea inguruko jabeak edo herriak. Batez ez nuke esango, jendea nolabait kontra beti dago, eta ez dugu iritzi berdinekoak ez gara, eta ez litzeke ona izango ere.
Dena dela, gaur egun, eta ikusi dugun bezala, nolabait jabetzako terrenoak txikia direnean eta gehienak edo denak konturatu daude hortik ez dutela ezer ateratzen. Bai? Orduan, egia esan behar bada, nahiko diru ez daukagulako, bestela askoz terreno gehiago erosiko enduke denak, ia denak, saltzeko prest daude. Claro, ezkenean daukazu hor, zerbait, zorionez edo, suertez ez da errezea zerga hundirik ordaintzen, landalurrek ez du ia ordaintzen ia ezarrez, baina, ez du ezer ematen, orduan, claro, pentsa eta hori gertatzen da, ezkenean batzuentik besteen gana pasatzen da, eta ondorengoak ia, aizkenean gertatzen gara hori, bai, terreno batzu badauzkatela, baina ez dakitela nun. Hortara ino iritsi gea, eta, horrengo belaunaldian askoz gehiago haindik. Horregatik, erostea, eta ez dugu beraldiko batzen, hektarea 1.500 euro pagatzen ari gera, 15 zentimo metro karratua, ez dela dirua, bakigu ez dela dirua, baina, ezkenean zerbait ematea da. Hori bat, eta gero bestetik inguruko herrietan hasi dira. Aldamenen dagoen Lehorretan, adibidez, orain urtean hasi dira terrenoak erosten, Olaberrin hasi dira, Alkizan hasi dira. Udal asko daude horrelako martxa pixkat, baina Itziarrekin lanen ari gera. Poliki, baina badik joa. Aizkenean, nik uste udal mailan gero eta, baina esan duguna, gizartea pixka bat hortara bultzatzen duen, eta oain aitorek esan duen bezala, klaro, jende ateratzen da, mendia ikusten du, eta esan du, aizkene, nik nundik ibili behar dut. Claro, oain arte pinudietan da, eta oain ekalipitu da dietan, jendea ibiltzeko lekuak ez dira. Denok basoa pentsatzen duguena, zen politia, pagadi batean, aristi batean, horrelako gauzatan pentsatzen dugu. Eta horrea juten gera. Hau da, gure mendiak, landaketa horiekin, esan dugu, interes pribatu batzu daude, etekin batzu daude, baina hipotekatzen ari gera baita ere, herritar gehienentzat. Claro, jabeak, ez dakizen bat dira, baina milaka batzu bat dira, bale? Jodezagun, 10.000 direla. Eske 2 milioi eta piko bizi gera, oso gutxi dira, naiz da asko izan, bale? Horregatik, administrazioaren interes pribatua hor mantendu behar du, baina interes publikoa bultzatu egin behar du. Interes publikoa, paseatzeko leku bat, egokia ez balen badaukago, paseatzeko leku ez dira bakarrik hirian dauzkagun jardinak edo zona berde horiek, baizik mendiatea nahi dugu, buelta bat ematea, ze gutxiago leku atsegin batean ibiltzea, eta hortxe daukagu, eta aukera daukagu, eta egin daiteke. Izango baliz, behaldiko, betikoa, behaldiko negozioa baleo, oain egiten den egur ekoizpen hontan, bale, baina eske gainera laguntza publikoetatik bizi dira, subentzionatuta dago, danon artean ordaintzen ari gera, zerbait gure lurralde hipotekatzeko, hori da pixkat egoera. Horregaitik, administrazio txikia batez ere udalak ingurukoa ikusten dute, eta herritarren beharrei erantzun behar die, eta nire herrian ikusten badu ez daukatela noa joanik, edo horren aurrean reakzen batzen ari eta horregaitik, han behintzat inguru hartan nahikoa zabaltzen, nik beste lekutan ez dute zabaltzen, baina han haidia, eta hasi dia inguruko herriak ere, prozesu hartan. Aldera gehiago? Orduan, nik hartuko du berriro. Bai.
bueno, gehien bate zuzenean ikusten duten entzat. Apur bate Aitziberrek Uandre elkartearen izenean egindako hausnarketa da, bueno, administrazioak ari direla beste alde batera begira eukaliptoa pinua ordezkatzen duen bitartean. Eukaliptoak suposatzen duela ere monokultiboan sakontzea, ingurune zaurgarriak bultzatzen dituela, zera izurriteak egon daitezkelako edo horrelako ez beharrak. Aldaketa klimatikoa ez dela aintzat hartzen gauza edo errealitate konkretutan, politika zehatzetan administrazioek ez dietela jartzen inolako mugarik eukaliptoari, eta bueno, horren aurrean administrazioen jarrera bestelakoa izan beharko litzatekeela, eta bistakoa dela Aiaraldean eukaliptoak gora egiten duela, eta gainera, bueno, nahiko leku arriskutsutan, adibidez, landa lurren maldetan. Zagit, zeo zer gehitu nahi duzuen honen inguruan, Uandreaken hausnarketa jaso? Gauza txiki bat bai, pentsatu eta Aitorrek aipatu du, oraindik ez dakigu gure erkidegoan eta Euskal Herri osoan ere ze lur galerak pairatzen ari geran, sufritzen ari geran, zenbat lurzoru galtzen ari geran, ez da neurtzen. Orduan, oain gainera Eusko Jaurlaritzak eta oain dago jende artean partaidetza prozesu batean lurzoruen estrategia lantzen ari da. Eta igual izan diteke aukera polit bat hortarako. Gehien bat lurzoru kutsatuekin da horrelako ekin ditzen dira, baina bueno, lurzoruen galera ere, lurzoruen nazioarteko urteak eta horrelako zea dira, eta 2030 helburuak eta horrekin batea, lurzoruen hori babesteko edo mantentzeko edo zaintzeko estrategia da lantzen ari dira, eta bueno, denok parte hartzea komenigarria nik uste dela, ez, aber zer hortik. Claro, esketaturik ere ez izatea tristia da, benetan. Egia izketan, baina ez dakiku. Ni gaitu nahi nuke, batzutan administrazioa hitz egiten dugunean, hitz egiten dugula, hor dagoen zerbait bezala. Eta nire esperientzia bintzat, batetikan guk sortutako txosten hori, Eusko Jaurlaritzak eskatuta izan zen. Badago hor sail bat benetan arduratu zena eta benetan problema hori ikusten duena. Batetikan eta bestetikan udaletxe ezberdinekin izan dudan kontaktu eta esperientziatikan ikusten dut orokorrean bai kezka badagoela, kezka pixkat nora goaz, hori ikusten denako Gipuzkoan garbi alternatiba bat nahi da, eta ez da derrigor eukalitua, orduan irekita daude. Baina askotan gertatzen dela ez dakitela nola aurre egin, nola hartu bide berri hori, edo zein den bide egokia, edo orduan, iniziatiba hauek, pixkat giratutako iniziatiba hauek, leku oso berezia daukate, edo papel oso berezia bebetetzen dute, hortan ez, gidaritza lan horretan. Baina ez duke izango ez denik zer egiten ari. Administrazioa beti mantsoa da, baina bintzat kezka hori badago, kezka hori nik usten dut. Bai, gehitzarren nik uste dut badagoela ia naturala den aldaketarekiko erresistentzia oso handi bat, eta aldaketa bat ez onartze bat dago horren atzean. Espeziak jausten ari dira, pinua jauzi da, globulusa ere bai, orain nirten landatzen ari dira ia soilik, Izeia Douglasa ere bai, espezie bat bestearen atzetik. Uste dut aldaketa bat badatorrela bai ero bai. Gertatzen dena da, industria asko espezializatu dela eta industriak presio handia egiten duela. Eta administrazioa momentu honetan ari dela interes ekonomiko batzuri erantzuten, herriari erantzun beharrean. Baina ez da sostengarria postura hori ere, eta aldaketa bai ero bai etorriko da, ez da aldaketa bat guk ez dakin nondik atera duguna, edo proposamen bat guk ez dakin nondik atera duguna, beste herrialde batzutan ere gauzatzen ari den zerbait da, leku batzutan ja derrigorrezkoa dira, beste basogintza eredu batzuk, eta arazoak leku guztietan oso antzerakoak dira. Behar ditugu momentu honetan eredu horiek asko kanpoan ditugu, baina eredu horrek ekartzen ditugu heinean eta gauzak beste modu batera egin ahal direla erakusten dugu heinean ere esperantza badugu gauzak aldatzen joango garela.
nahi eta nahi eskoa delako aldaketa bat. Bai, zerbait egitzearen eta aprobetxatuaz, hemen gainean gazen lauroetatik bat ikerketan aktiboan dauna, ikerketan garrantziaz eta ikerketan ikerlariei zilegitasuna eta zela baitzeko lidertza jakintzan lidertza bat emateana. Basogintzan jakintzan lidertza hori ez du ikerketak, EAN, industriak dauka, markerak esaten zaban lanarira, eta industriak markatzen ditu norabideak. Ez da jabetzak ere, ez da ere, baso jabe elkarteak ere, zera baitz, industria hori begira, industria hori asetzeko begira dabiltza. Gaur egun, ez hemendik eta ez da 20 urtetara, ez da 40 urtetara. Basogintzan epeak kontutan hartuta, derrigor joan behar dugu beste jakintza esparru batzutara eta bat ez ikerketara. Bi adibidea aipatzearen, eta bat aste hontakoa, eta oso zela bizkartute jarraitzen dugun Unai Paskuali bebai aipamen bat itekotan, azte honetan lortu dabe gauza historiko bat, da IPC eta IPBESA bateratzia, eta zela daiteko ekimen plataforma berri bat bateratzia. Hau da, biodibertsitatean mundu mailan referentziaskoa den institutua eta klima aldaketan referentziaskoa den institutua batera joan behar dira bi lehenago aipatutako zigarren estensio masibo horretan bi galera, bi mehatxo handienei horrei begira, bai biodibertsitate galera eta espezie exotikoekin oso lotuta dauna eta klima larrialdia batera uztartzeko ekimen propio bat, behar bada daukogun kontutariko bat. Eta adibide praktiko bat ekarritzea, pixkat igual terrenalagoa izan daitekena, Aitorrek aipatu dau lan bat, jengebeldena, dikotomia, dikotomia, basogintzan dikotomia horrena, eta eskubitan, Europako bailean agertzen bai eukalitua, urrena sasiakasia zan, Robinia pseudoakasia. Robinia pseudoakasiako landarak ekartzen dira atzerritik landaketak burutzeko Gipuzkoan momentu honetan. Sektorarentzako eta zelabaiteko gure iruditerian eta propio egiten dugu, guk egiten dugu propio gure iruditerian akasiak eta baserri giroan hazien dako akasi solak eta akasia zein dako dana da zelabait izan da onena, indestruktibleena eta horri gehitu zaila gainera zelabait arkitekturatik eta eraikuntzatik aitortza bat akasirik kriston onurak dauzkana eta horrek boom bat sortu du, boom txikitxo bat, eukaliptoan konparatuta, baina akasiari bide egiteko. Enkambia ikerketatik, aspaldi dakigu, Robinia pseudoakasia behar bada daukagun espezie agresibo honetariko bat dela espezie exotikotan. Eta hori baimenduta dago. Europako leku gehienetan lista beltz baten dago eta guztiz debekatuta dago landatziare bai. Eta espezie exotiko bezala deklaratuta dago. Eta inbasore bezala. Eta landatu egiten da, ikuske maia. Orduan hori adibide praktiko bat duzela, zer lazio dagoen zientzia eta basogintzaren praktikan gure eremua. Ez da oso esperantza de horia. Ez da zientzia krisian dagoen eremu bakarra. Zientziaren evidentzia gaur egun pixu gehi ez daukate. Publikoaren aldetik, ekarpen gehiago. Ez dakit, ziurrenik gauza gehiago utziko ditugu tintontzian, zera gai izugarri korapilatxua delako, eta zuen jakintza maila oso altua delako, eta gure jakintasuna oso handia. Baina, nolabait iztearren gaurko mai ingurua, espero dugu beste aukera gehiago izatea sakontzeko gai hauetan, bi galdera botako dizkizu, eta alde batetik, Aitor, jende askok planteatzen du eukaliptoa landatzea nolabait erosotasunagatik edo errentagarritasun ekonomikoagatik. Jende horri azalduko zenioke oso labur zenolako eragina izango duen horrek etorkizun motzean eta luzean, eta gero bestalde tantairi agian ez dakite aiaraldeko lur jabei irekita dagoen zuen esperientzia edo zuen proiektua, eta bukatzeko hori azaltzen bai guzue, eskertuko nizueke.
lurjabe bati kontu horiek azaltzeko orduan zaila da, ez palin badago berak predisposizio bat. Azken batean noski hor onurak lurjabeak eramaten ditu eta kalteak guztion artean elkarbanatzen ditu. Hor dago pixkat problema nagusia. Kalte horiek benetan lurjabea jaso izan baditu, azalduko nioke, lurra lehortzeko probabilitate izugarria handia dela, iturria lehortuko zaizkiola, kalitate honeko ura galduko lukeela, baina normalean ez dauzkagu hemen hainbeste hektarea bera bakarrik, lurjabe horrek bakarrik galtzeko balio horiek. Orduan, zaila da aurretikan pixkat kontzientzia minimoa ez daukan pertsona bati hori ikustaraztea. Bai, ikusiko dute euskala eragin negatibo batzuk, baina orokorrean sozietatean banatuko direnak. Bai, horri gehitzea arren eta mito bat apurtzea arren eukaliptoaren errentagarritasunaren inguruan beste leku batzuetan ikusi dugulako. Eukaliptoa landatzen duzu momentuan zure basoan, esan daiteke baso hori industriari oparitzen diozula. Galizian ikusi genuen duela 2 urte jeitsiera bat izan zuela, ez dakit 20%koa izan zen. Enpresa oso gutxi daude eukalipto egurra erosten dutenak eta oferta nahikoa handia izaten denean, demanda baino handiagoa izango denean, industriak erabakiko du zenbatean erosiko dizun eukalipto egur hori. Eta berak 30 ordaindu beharrean 2 ordaintzea erabakitzen baldin baduzuk ez duzu beste aukerarik izango eta saldu egin beharko diozu, orduan ere dirua galduko duzu. Eta ez hori bakarrik, beste herrialde batzutan gertatu da, herrialde horretako enpresek ekarri dituztela eukaliptoak beste herrialde batetik. Orduan zuk, ez duzula irabazirik izango, bezik eta eukalipto horiek zure basoetatik kendu egin beharko dituzula. Eta gastu hori ez dakit nork egingo dion aurre. Baina eukaliptoaren errentagarritasuna lehen Iñakik azaldu duen grafika horrekin, grafika hori aipatuz, ziurgabetasuna oso baxua den momentuan gaur handia da. Eukaliptoa bihar mosten baldin baduzu diru aterako duzu, baina gaur sartzen duzun eukaliptoagatik diru aterako dizunik, ezin dizu inork esto konfirmatu edo. Eta beste aldetik, tantai Euskal Herri osora zabalduta dago, Debagoienean hasi da, baina jadanik Debagoienean dauden interesatuak beste daude Debagoienetik kanpo. Beraz, oraingo helburua Euskal Herri osora zabaltzea da. Etorkizunean funtzionatzen duela ikusten baldin badugu eta lur asko batzen garela ikusten baldin badugu, egoera optimoa izango litzateke baiara bakoitzean talde desberdinak sortzea, kudeatu ahal izateko, zentralizatuta egon gabe, elkarlan bat emateko saretza handiago baten bidez, baina oraingoz bai, Euskal Herri osora zabalduta dago. Bueno, Alberto, mil esker, Aiaraldeak intzen faktoriaren izenean, Aiaraldea bidearen izenean, mil esker Uondo elkarteari berak antolatutako mai inguru hau hemen egiteagatik, eta mil esker zuei, zuen jakintza hori guztia gurekin partekatzeagatik, edo hori guztia da, bintzat zati txiki bat, guretzat handia dena, eta, espero dugu zuen ekarpenak emankorrak izatea. Mil esker berriro. Eskerrik asko.